zen eskerrik asko. Eskerrik asko Ibaika, eskerrik asko Eleintza. Nola egiteagatik euskaraz erreferentzia. Gora! Gozatu kilometroa! Dipitapa, dipitapa! Dipitapa, dipitapa! Aupa, aupa! Egunon guztioi, bart gauean Donosti aldea aipatu dizugu, baina Lapurdiko hiriburua zeharkatu du korrikak eta Lapurdiko hiriburua Baiona atzean utzita Bidaso ere zeharkatu du korrikak, hainbatetan badakizue, geure herria muga hainbatez josia badagoela, baina korrikak gaitasun handi bat badu, hain zuzen ere muga horiek gainditzea da, eta ikusten duzue Oarso aldetik Donostia aldera gerturatzen ari dela, Errenderia aldeko irudiak dira horiek hain zuzen ere, eta lehenago inguruetako Pasaiako badiako, hainbat herri txiki eder eta Pasaiako bazterrak zeharkatu ditu, zuzeneko irudiak dituzue, eta gaurko goiz honetan zehar gainera, Donostia aldeko zuzeneko saio berezia izango duzue, hemen non bestela, 11 telebistan goazen zuzeneko irudi horiek ikustera. Animo, animo, gora lekuko hori gozatu! Eta aipatzen dizugun bezalaxe, eta irudi horiek ikusteko aukera ea badugun Pasaia aldeko zuzeneko irudiak dira horiek, errepidearen ertz batean ikusi dezakezue, Jaizkibel, Magalean ere inguruan badijoala korrika, gerora Donostia aldera, Ulia aldera egingo du, baina une honetan hor ikusten duzuen bezalaxe, guk aukereala ikusten dugu, hortxe ikusen ezake, eta gaurko gonbidatuen artean, Miren Legorburu etxetik gertu ikusten dugu korrika. Hondarribitarra bai, baina jatorrian Donibane inguruko ere bazara. Kontatu iguzu, Miren, ze paisaia da une honetan hor bertan ikusten zakeguna? Sartzen ari dira Pasai Antxon, portuaren Jaizkibel ikusten da, baina Jaizkibel dago nolapet portuaren beste aldea, Pasai Antxoko sarreran daude. Eta ikusten da, Pasaiako portuko garabi eta hain esanguratsuak diren garabiak, Lizioko autobusa ere ikus dezakegu, gaur ikusten da, azken batean korrikak ere, beste behin ere alako trafiko etena ere eragingo duela, eta espero da, Errenderia alde horretatik, Pasaia aldera egingo duen bide horretan gero eta jende multzo handiagoa izatea, ez baita ahaztu behar Donostia aldeaz hitz egiten dugunean, Pasaia aldeaz ere hitz egin behar dugula, Gipuzkoaren, esan dezagun, inguru estrategikoa dela guztia, beraz, hiriburutzat Donostia hartuta ere, Donostia alde horrek zenolako garrantzia duen Pasaiako badia barne hartuta noski baiez, Kontxako badia eder horrekin batera, biak direlako garrantzitsuak oso. Eta esan da bezala, Errenderiatik, Oiartzun aldera, Oiartzu aldetik barkatu, Errenderia aldetik, Pasai Antxora, Oarso alde hori, nolabait atzean uzten hasiko garelako, Pasai aldetik, Donostia aldera gerturatuaz, eta une honetan ikusten duzue, 1649 kilometroan, korrikak aurrera segitzen duela, eta une honetan, beste kilometro zati askotan ikusi dugu bezalaxe, Euskara Elkarteak, ostalariak, merkatariak, instituzietako ordezkariak, gizarteko, alor ezberdinetako, hiritarrak, lekukoa eskuz esku hartuta, ahaztu gabe, igandean, oraindik ere Ekuadorrera heltzeke den honetan, igandean Bilbo handira helduko den horretan. Baina euskeran ez da bizerdi hor da gutxi. Bozkatu zuen kilometroa. Dipitapa, dipitapa. Horeretan ere, euskaraz. Tabernetan ere, euskaraz. Egunon horereta, egunon antxo. Eta hemen azken horeretako kilometroa ereintzak, nola ez. Dantza taldeak. Kaleak irotzen, gaztetasun horrekin eta euskaraz nola ez. Eskerrik asko Eneritz, Onitza, Inoa eta Izaro. Dantzan, tabernan, beti euskaraz erreferente ederrak.
Dantzatitxo bat agian, harinarin bat, fandangobren bat, gehiagin eskasea igual. Gozatu, hori besterik ez gozatu. Ibarguren gora, lekuko hori gozatu. Eta respetatu pankarta bai ezkerratekoak, lekukoak, edo pankarta, eta gainontzeko guztiak. Ezkerrik asko barria horren eta mundialak gara. Eta gaurko goiz honetan, zuzeneko berezi honetan, 9:30 abiatu berri duguna argiz, eguardiko ordua eta bitarte hementxe izango gaituzu, Zintzo Demonio, Donostialdeko zuzeneko honen berri ematen, eta Miren Legorbururi aipatu diogu, gertutasunagatik, Pasaia inguru horretan zer geneukan begibistan, eta horrekin batera Andrea González eduki sortzaileare. Gaur geurean dugu, Bergarakua, Andrea, ongi etorria Hamaika Telebistako biloko plato berezi honetara, zuzeneko berezi honetara, eduki sortzaileen papera, Euskal eduki sortzaileen papera, gero eta garrantzia handiagokoa da. Akaso, zezagunak adin batzuentzako, baina beste batzuentzako izain beste. Bai, egun hauetan hori hortaz ibiliga berriketan Euskal eduki sortzailea izatidez gain, euskerazko eduki sortzaileak galako, eta askotan hori nahaztu egiten da, eta bueno, logikoan bezala, geroz eta gaztiagoak askotan ez ditugu ezagutzen, baina bueno, hor dago bai gure lana. Eta Bergara kaso, Pasaialdetik ez da hain gertu, baina era berean korrikako zuzeneko horrek ere hori eskaintzen dugu, ezta? Bailarak batzea, ze askotan errepide nagusietatik, autobide eta ordainpeko bestelako errepideetatik zuzenean goaz, punta batetik bestera, jabetu gabe bidean zenbat bazter, zenbat bailara elkarren harremana ere badutenak, ezta? Bai, eta laguntzen dozku, ikastera, ze herri dauzkogun inguruan, eta horrek be ezagutzeko aukeria. Ze bestela, euskeria gaitxik eta korrika gaitxik ez bazan, asko ez zen ez da ezagutuko. Eta aurrera segi horretik, Andrea, gure ikusle izango diogu. Andrea, non jarretu genezake? Zeintzuk dira Andrearen kontuak, sare sozialetako kontuak zeintzuk dira? Nik harrakatu dute segituan, baina seguzu. YouTubeen, Instagramen eta TikToken. Nire erabiltzailea pixkat komplikaua da, baina ANDR, G, Z eta V. Bere izena bizenak, nolabait labur bilduta, beraz aurkituko duzue. Segi dezagun, goazen, Pasai Antxo aldera, heldu baita, aurreratu dizugu bezalaxe, honezkero, 1661 kilometro horretan, eta Pasai Antxon barrena, eta ikusten duzue, korrikak inorreztu bazteran utziko, eta ez da soilik aniztasun kontua, baizik eta kohesioa, eta justizia soziala ere bere baitan hartutako lasterketa dela, noski baietz, Euskararen alde, Euskal Herriaren alde, Euskal Herri oso horren alde. Haupakatale gaiaga eta lekuko eramaia aldaketa hauek dira Antxotarra lasterkari taldea. Eta zuek izatu zate izaron maki intza, eketa maialen. Haupa zuek, guaze! Eta haupa lehen Antxotik pasaleanean oraindik ere korrikan jarraitzen duten horiek ikusten zaituzten haupa zuek, guaze! Dibidaba, dibidaba! Dibidaba, dibidaba! Antxo ere euskalduna da, Antxo euskaraz da, guazen! Haupa lekuko eramaiak! Haupa naia eta nora lekuko hori gora! Lasa lleva du korrikalari hartzen dela, baina bendea guztia lasa. Gozatu zuen kilometroa neskak oso ondo izate. Eta Antxo horratzetik eantzuten zaituztegun dibidaba, dibidaba! Dibidaba, dibidaba! Ona! Iker Muri Estudio, Beitalau, Alpazuek! Iker eta Vitali, lekuko libora hori aztindu! Bilbora iritsiko da igandean eta orain zuen eskuetan dago gozatu kilometroa.
Pasaian txoko irudiak dira horiek eta Pasaiako badia zeharkatzen segituko du korrikak, ez da ez, edonolako badia eta bere garrantzi estrategikoak tamainarekin ere badauka zerikusia. Edozein kasutan, Pasaiako badiara heldu aurretik, Errenteri aldean, Oiartzu aldean, Oarso aldean zeharkatu du korrikak eta aurrez Bidasoa baita garaitu ere, Bidasoako inguru eder hori, baina era berean halako alde ilunak eta giza drama eta giza galera handi baten lekuko ere badelako. Hainbatetan esan izan dugu ez ote den Euskal Herriaren estretxo propioa Bidasoa bera ere, zoritxarrez giza sufrimendu ikaragarrietatik ihesean datozen hiritar askoren muga gaindiezina ere bilakatzen delako. Eta horren aldarri ere izan zen aurreko korrikan, aurreko edizioan, eta orain gutxi ere albistere izan da miren, hain zuzen ere, auzia nolabaiteko amaierara heldu delako, baina auzi bide osoa egin ostean, 2 urteotan, hainbat hiritar zigortzeko ahalegina ere egon delako, berez, paperi gabe, errez esaten da, ez? Paper batek zer nola definitu dezaken norbait, kasi persona ala ez persona, batzutan ala neurtzen dutelako, zoritxarrez latitude batzuetatik datozen hiritarrak, eta auzi bidean nolabait burura iritsi da korrikaren atarien, ez da? Hori da, 2 urte pasaberri izan du dira, gogoratu dezagun, duela 2 urte korrika Irunen abiatu eta Hendaiara zuzenen joan zala, eta baliatu zutela Harrera Herria, Hendaiako sustengu taldetakoak, eta baliatu zutela hainbat errefuxiatu eskaera egina zuten papergairik gabeko batzuei, muga pasatzea ahalbideratu zielako. Horrek auzitara eraman zituen, hainbat Euskal Herritar, eta ia 2 urtetan egondu dira auziperatuak, eta azkenean absolbitu dituzte, onik bukatu du, baina behingoagatik ia bukatzen dugun, ez? Osea, gezurrezko muga hori hausten dugun, eta ibai hori gurutzatu nahi duen orok libre gurutzatzeko eskubidea eduki dezala. Gaur gauez itzuli da korrika, gaur Hendaiatik Irunera etorri da korrika, askotan paperik gabeko horiek gaua aukeratzen dute pasatzeko, baina gaur ez dute behar izan. Gehienok hemendik alde egin nahi dutelako, euren familiak eta dauden Europako beste herrialde batzutara, baina gogoratzea uste dut ezinbestekoa dela. Hor jarraitzen duelako muga anker horrek personei bideak izten. Eta esango dugu, Bidasoak baduela alde ilun hori, aldiz baduela alde eder hori ere, nolabait Euskaldunak batzeko ere gaitasun hori ere baduelako, ez da ez nola nahikoa gaineran Bidasoa ibaiak egiten duen ibilbidea, eta alboan dituen bazter ederrak, natur parajeak, Euskal Herriaren arnasgune ere bada inguru hori ez hizkuntzagatik soilik bakarrik, baizik eta arnasgune biologiko ere badelako ein batean. Atzo, Jon Mikel Fernandez Aekako irakasleak hementxe Platonetan bertan aipatzen zigun gainera, Oarso aldeko edo Oiartzu aldeko ikasle gazte batek, Euskaltegiko ikasle gazte batek, Mohamedek nola egin zituen kasi 20 hainbat kilometro Oiartzunen goizaldean lekuko hartu ostean Endarlatxaraino ere egin zuelako ibilbidea, beraz, Bidasoak utzi dizkigu bestelako argazki eder hauek ere, eta tira, auzi bide hori aipatu nahi genuen, Bidasoa zeharkatu berri duen honetan korrikak, eta aipatu baita ere zenolako indarra erakutsi duen beste urte batez, eta alaxe izango dela ere, baita datozen kilometroetan ere. Eta zentzu horretan, Andrea, akaso, Oarso aldea, zera, zuen eskualdetik, urrunxe geratuko da. Bastante. Bai, ez da. Egia da zentzu horretan, lurraldeen arteko harremanak ere, hizkuntzan ere antzematen direla, eta mapa, Euskal Herriko mapa hori ere, uste baina aberatsago eta anitzagoa dela, ezta? Bai, askotan esatuzue, baina zuek Gipuzkoarrak zentago, a ber, geografikoki, bai, gero ja bakoitza sentitzen da, nahi aben lekukua, ez? Baina euskera horrek edo gure kasuan Bizkaira bertaratua eukitziak, bai ekarri dauzko askotan ja, Gipuzkoatik edo lagatzia, eta, bueno, guk aldarrikatzen dugu, jarraitzen dugula Gipuzkoan existitzen, naiz eta, bueno, euskeran, ez hainbeste igarri. Bai, eta zergadunak ere bai. Ikusten dugu, Laura Arre une honetan lekuko hartuta, hau ere eduki sortzaile dugu, ez da, Andrea? Bai, gainera laguna. Eta laguna ere baduzu, oraintxe lekukoa pasaberri. Egunotan elkarrizketa ere irakurri dugu, Laura Arreri egindakoa, eta aipatzen zuen,
une honetan edo egungo bizia ezingo lukela ulertu euskarari gabe. Ja. Eta ez, Lauraren ibilbidea zuko beto ezagutzen duzula, aipatzekoa da, ezta? Nik ezautu neban, Euskal Herriko beste pertsona bat bezala ez, eta gero entera hau nintzen, berak hemen ikasi zebala euskera, eta hori dana, eta pitzeu jaten super fuertia, eta eske, zorionak, oso ondo, bere autobogu hori itxia Euskal Herrira etorri eta euskeraz ikasteko eta euskeraz bizitzeko eitxian ere ustez zoriontzekoa da, ze jende askok ez dago eitzen, eta ez dutza ematen daukan garrantzia. Bai, akaso gainera, jatorriaren arabera atxikimendu gehiago ere, edo halako nahi gehiago, edo eta behintzat aurreritzi gutxiago izan ditzakegu hizkuntza bat ikasterako orduan, eta Laura Arrerena akaso bada nolabait eredugarria, ezta? Bai, guztiz. Egisa da, Espainiar estatuko beste leku batetik etortzen dianean Euskal Herrira ez debela hartzen, erabaki hori ez debelako sentitzen erena danik, bez? Eta, oso garrantzitsua. Lauraren kasuan, justu kontrakoa izan da. Hori da, gainera defendatzen du, eta ondo erakutsi ere egun bizi modua euskarari gabe ez dola ulertzen. Esandakoa, Pasai Antxo, Oiartzu aldea, Oarso aldea, kilometro ugari atzean dituenak korrikak, eta gu, saio berezi honetan, esan dizugu, Donostia garrantzitsua da, baina Donostia alde oso hori ari da gara jarraitzen, eta lekukoa eskuz esku ikusten gainera. Goazen zuzeneko horretara. Bat, bi eta hiru eta salto bat egingo dugu denek, bale? Bat, bi eta hiru salto! Hau batzuek, agurtu etxekoak, hemen daukagula zuzeneko erretrazizioa. Osondo. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara, arro herri korrika. Dibidaba, dibidaba! Dibidaba, dibidaba! Irribarre horiek hemen ikusten ditut. Hau batzuek! Euskararen lagunak atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pinpilean tik-tak, tik-tok, tik. Jendetza zeate, Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, urarekin batera, gira eta bira. Gozatu kilometroa zuena eta astindu lekukori. Euskararen txalea ez da eroriko. Dibidaba, dibidaba! Mintzairaz, mintzaira. Dibidaba, dibidaba! Zeinen garrantzitsua den lekukoa eramaterako orduan ere zein tokitan egokitzen zegun, miren, eta aipatzen dugu Behobia Donostia lasterraldi horretan bada ez, zati esanguratsua, batez ere kilometro ugari atzean dituenak, halako desnibel txiki horiek zen olako eragina daukaten zangoetan, ezta? Bai, parte hartzen duten guztiek esaten dute, Pasaiko portuko rekta hori ematen dula ez dela bukatzen. Eta gainera aldapagora tokatzen bat zaizu, ikusten da, goizeko bostetako irudiak jendetsuagoak ziren, oraingoak baino, rekta horretan inork ez du korritu nahi eta zerbaitegatik da, benetan gogorra delako. Eta Andrea, ezin eutxi, kontatu, zer ari gara ikusten eta zeintzuk daramate lekuko oraintxe bertan? Eske, nago flipatzen, ze lagun pila bat nabil ikusten. Eta, justo nire lekukoak inzoiana da Jon Fer, baitxa eduki sortzaile eta gazteako esataria da, bai. Eta ez noan espero, ez nekixen hemen zeukenik kilometrua. Eta Ainhoa Vitoria, Antxon, Sara, Malen, eske danak lagun, que fuerte. Zu falta zara? Ez, nik nire herrixan daikua, Ez, baina, da superpolitxa ikustia jende ezaguna lekukoa eramaten edo indabela kilometrua erosteko autua, diru bat da, eta azkenean norberak bakarrik ezin dago erosi, orduan taldetxo baten edo antolakunde edo erakunde baten izenean erostia, izaten da gomendagarri zen, ez bestela. Begira ze paisaia ederra, eta hemen bai ikus dezakegula, Jaizkibel aldea, Uli aldea, Altza aldea baita ere, menditsua da, Donostia ingurua ondo babestutako ingurunea da, zalantzari gabe eta badi hau ere bereziki babestua, eta une honetan, esan da bezala, Euskadi EITB gazteako, kazetari esatari, eduki sortzaileak, aurpegi ezagunak, une honetan, Pasai alde horretan, dagoeneko
Donostia aldera sartzen, ezta? Miren, zehatz mehatz esango dugu? Bai, Donostian Herrera auzoan daude dagoeneko, ja badia 4 Hortxe, kilometro. grafismoa oraintxe bertan aldatu zaigu, ez dakigu geolokalizazioaren araberako aldaketa izan den, edo drona ere horregatik altxarazi duten Donostia aldean oraintxe bertan sartu delako korrika, eta ikusten dugu suzirik ere ez dela falta, eta korrikan abiatu berri diren hainbat donostiar dagoeneko korrikak Gipuzkoako hiriburua hartu berri duen honetan. Eta hemen badaukagu, berrogei urte egin ditiralek irakasleak prestatzen, berrogei urte irakasleak euskaran eta euskal kulturan trebatzen, goxatzen, raitzen zahar duten, irakasleak ezinbestekoak direlako euskararen bizi berritzean hezkuntza sailaren erabaki zein bukatuko da berrogei urteko ibilbidea, beharrak orderaz dio bukatu. Iralerik gabe, euskara gantzaile eskerrik asko egiten duzuen lanagatik. Hemen ditugu iralekoak, gure irakasleak, euskaldutzen dituztenak eta datorren urtean ez ditugunak edukiko. Baina gaur korrikan zaudete, zuena da kilometroa, altxa esku horiek, hau, hau! Bueno, aldan paigotzen hasiko gera, Herrera gurutzatzen ari gera. Eta esango dizugu, Irale eta Herri Ametsak elkar banatutako kilometro hori maldan gora dela, eta ziztu bizian dijoala korrika, hori ere esango dizugu, alakoetan izaten daba, ordutegi kontuak eta estutu beharra, eta ikusten duzu ziztu bizian dijoala korrika, une honetan seinalera izoztu zegu, baina bere alakoan hortxe bueltan dugu. Aipatzen genuen miren, Donostia aldean sartzen ari garen honetan, Iraleko irakasleak hartu dute lekukoa, Herri Ametsa ikastolaren txanda une honetan. Iralerena bada adibide bat nola administrazioek berez euskararen goi maila prestigio hori nolabait helmugare eta misio bezala bere momentuan jarri zutela. Baina zer pasa ote da azken urteotan? Prestigio maila goren horretatik, auzibideetan, kasik orain zerbitzu publikoetan aritu beharreko funtzionarioen gutxieneko hori ere legearen ziri harrapatuta zenbaitzu hori ere kendu nahian dabiltzan honetan? Bai, erabat normalduta zegoen herri honetan, funtzio publikoko lanpostuak bete ahal izateko euskararen ezagutza beharrezkoa zela eta gainera bertan zeudenei ere eman behar zitzaizkiela baliabideak bere euskara maila hobetu eta zerbitzua gero eta hobea izan zedin. Eta gaur egun auziperatu egin dute euskararen ezagutza auziperatu egin dute eta tamalez ikusten ari gera. Herri honetan dagoeneko gaindituta zegoen eztabaida bat, lanpostu publikoetan euskara beharrezkoa zenaren eztabaida gaindituta zegoen berriz ere ekarri digute bertara eta hainbat deialdi publiko bertan bera usteraino. Balaxe, eta malda gora, bai, berazune batzuetan, euskararen auzia zalantzari gabe, administrazio publikoari dagokionean, eta auzibideak aintzat hartuta. Ikusten duzue, Mirakruz kale horretan gora, Mirakruzeko gain horretara oraindik ere heltzeko bidean, Herrera auzoan barrena dijoala korrika, eta bertan esan da bezala, urte luzez, hamarkada luzez, izugarrizko lana egin duen Herri Ametsa ikastola, eta ikusten duzue, bertaratuko eta batuko zaizkion jende andana gainera, unoretan esan da bezala, Donostian sartu berri korrika, Herrera auzoan. Guzti horrengatik, mila esker, dabagoaz! Herri Ametsakoak altxa eskuak! Zup, aldapan gora goaz, eta bai! Eta poliki geratu gabe Euskal Herri guztia gurutzatzen, bagoaz! Hemen ditugu Herri Ametsakoak! ¡Ánimo, korrikalariak! ¡Ánimo, altxa eskuak!
eta entzun duzu, ibilgailuko, korrikako ibilgailutik nola nabarmendu duten La Asunción ikastetxekoek aurreneko aldiz parte hartu dutela korrikan. Eta hori egin zuzen ere, balioan jartzeko kontua bada eta korrikara batzen den edozein ikastetxe norbanako hori ere aipagarria da, txalotzekoa eta ahalduntzekoa noski baietz, korrikak hori bera behar duelako, euskal gizarte osora edatu barreko erensugea delako, zalantzari gabe, eta zoritxarrez zenbaitzu erdibidean, geratu zaizkigu aurtengoan, hori aipatu gabe ez gara utziko, oso ageriak geratu delako La Asunción ikastetxeak aurten aurreneko aldiz, parte hartuko du eta zenbaitzu berriz parte hartu gabe geratzeko asmotan, nahiko bitxi ez da? Bai, La Asunción ezagutzen duguna, monja eskola betiko Pasaialdeko Donostia Herrerako monja eskola da, eta bueno, oso emakumezkoena bakarrik erdalduna izatetik egokitu behar izan du, dago tokatu zaion garai eta gizartera, eta bueno, azkenean ongi etorriak delako, edozein ongi etorria delako euskerara, gero eta ikastetxe euskaldunagoa eta anitzagoa izatea behartu du gizarte honek. Bai, eta hori da zuzen ere, korrikaren helburua bultzada horren beharraren baduelako, eta atzo aipatzen genuen bezala kezkatzeko datuak egon badaude, erabilerari dagokionean, hizkuntzaren biziraupenari dagokionean, etorkizuna ez delako, atsegina, kezkatzeko arrazoi gehiegi, baina mezu positiboari helduko diogu eta erabilera horretan egiteko asko egon arren, atxikimenduak kaso, goraka aritze horrek gutxienez bide bat zabalik uzen dugu, ez da, Andrea? Bai, nik uste dut bai, hori oso posgarria dela lehenengo aldizko korrikan parte hartzia, hala eta be, esan beharra daukat, zentzatzekatela flipantia, urte hauetan guztietan parte hartu izana lehen hau, ez? Komentatzen genuen, gizarteak aurrera egin dabela eta horrek bultzatu dabela olako ekimenetan parte hartzera, baina horrek bebaiek hartzen dabela, zenbat kostatzen jaun aurrera pauso hori ematia. Eta Bidebieta auzoa ere atzean utzita, Herrera auzoa igarota, nire usaimenak ez badit okerrekorik esaten Intxaurrondo auzoa dela esango nuke, ezta? Mirakruz gaina atzean utzita, orain bai grafismoare aldatu zegu, Intxaurrondo auzoan sartu berri baita, Herrera eta Bidebieta auzoak atzean utzita, lekukoa hartu berri, eta Intxaurrondon, Zulozar elkarteko, bazkide ezagun batek eskuan du lekukoa eta atzean korrika izan ere auzoz auzo zeharkatuko duen lekukoa izango da gaurko egunean eta ikus genezake Zulozar elkarteko bazkideek dutela une honetan lekukoa eskutan eta aspaldiko aurpegi ezagunak postekoa aurtengo korrikak zenolako argazki ederrak utziko dizkigunak. Donosti guztia egiten, balda bai horrek, hor, baitu bogatu. Animo! Tipitapa! Hartu, bakarta hartu, kale guztia, bai, guria da, tiratu, bai, bestalderik, tiratu, omen, txaka. Musika ez, nik jarri dugu dizketan, ez importa, nik jarri dugu musika. Intxaurrondo auzoan barrena korrika, zubi aurreko pasealeku, kale horretan barrena, alboan trenbideak ere lotzen ditulako auzo ugari eta Intxaurrondo aldetik, zer esan? Ez dut esango Donostialdeko Gipuzkoako auzorik ederrena den, Intxaurrondo dotarrek ez diatelako barkatuko, baina laster egi aldera hartuko du bidea, ikusteke Jaialai aldetik izango den hori, ala nondik, baina maldaren bat igo beharko dute Intxaurrondo aldekoek egia auzora helduan izateko, bien bitartean Intxaurrondo zaharreko Zulozar elkarteko bazkideak, belaunaldi ezberdinak, pozarren ukabila aidean lekukoa eskutan eta aldarria atzean, korrika luze eder eta zabal hau honezkero Donostialdean zeharkatzen ari dena.
guztiak errexan jarri dugu. Jak. Ema Zulozar, altxe eskuiek! Zulozarreko elkartea, Intxorrondo Zarreko elkartea, beraia daukate lekuko orai. Animo, enga soto ari zeratela! Animatuko gara salto bat egiten, aldo pabera daukagula. Venga, bat birueta, iepa! Olatu egiten zuten. Bat birueta, iepa! Santa Intxorrondo, bagoaz! Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mende baldera. Jonkeraren fandango berri bat ezala, Bidaia berri baten bila. Venga, animo! Tipi-tapa! Intxaurrando gurutzatzen, hemen daukagu lekuko aldaketa. Hauek, Izbe eta Aizalde auzo elkarteak. Intxaurrando Zarreko bizilagunen elkartea, bai, aupa! Tamaitu gure txikiak inguruan, noski baiez, venga, altxe eskuiek! Korrika Donosti sartu dela, Intxaurrondo gaudela! Jonkeraren fandango berri bat ez. Venga, inguruan ditugu, venga, altxe eskuiek! Gure txikiak, altxe eskuiek, eskerrik asko ikustera tortzagatik! Tipi-tapa, altxe eskua, venga, gure txikia, venga! Hemen ditugu, venga, hola, altxe eskuiek, aupa! Aiurarekin beti ondo, bai ez? Esango dizuegu gainera atzerapen pixka batekin dijoala korrika, badakizu alakoetan hirigunetan sartzerakoan korrikan nabarmen handitzen dela eta zertxo bat mantxotu ere bai. Intxaurrondo aldean une honetan, zubi aurreko iragan leku luze horretan aurrera segitzen du korrikak, oraindik ere tarte bat geratzen zaia, auzo, zeharkaldi horretan Intxaurrondotik egiara egin aurreko tarte horretan, une honetan, Aizalde elkarteko lagunak, Donostian, Intxaurrondo auzoan une honetan ikusten ditugunak. Korrika eta momentu honetan Donosti tokatzen zaio! Oazen! Earkia izate, osoto! Eta lekuko aldaketa daukagu, hemen ditugu, Aslekoak, altxa! Ongi etorri korrikara, aupa! Tipi-tapa! Ez dugu entzuten, tipi-tapa! Eta aldapa gorogoaz, eta lasai geratu gabe, baina bagoaz! Hartu hori da! Karretera zuena da, erdira! Zuen momentua da, hartu kaleak! Hemen ari gerarako korrika euskararen gatik, korrika euskaraz baita ere! Demutuaz korrikalariak hor! Bai, Erki! Ondo txipatuak etorri zat, ez da? Bai. Eta behitu gure txikiak ere. Eskerrik asko begira zen, lekuko politak egin dituzten, aupa! Atzerapen zertxo betekin dijoa korrika, beraz zaizue zeren zai zaudete, lekukoaren zai zaudetenak, Donostiako auzo hainbatetan, jarri Amaika telebistako zuzeneko hau esango dizuegulako, noiz jasoko duzuen lekuko hori, eta aurreratuko dizuegu atzerapenarekin dijoala kontua, beraz, gutxo gora bera, miren, zenbateko atzerapena? 25 minutuko atzerapena. Pila bat.
baina pila bat. 25 minutuko atzerapena. Gero horrek suposatzen da, hau, beste leku askotan jumia dela super azkar. Bai, horrek esan nahi du, Donostialdea atzean utzita, tokiren batzutatik eta Goizaldeko ordu txiki horietan izugarrizko abiaduran ariko dela akaso, baina ikusiko dugu. Akaso lautada errezen bat ere baliatuko da, aldapa beraren bat, denbora irabazteko. Eta ikusten duzue, une honetan, honezkero, ez da, Intxaurrondo auzotik aterako oraindik Egia auzoa gertu izango du, baina aurretik badira hainbat eta hainbat lekukoa hartzekoa direnak. Autobus geltoki inguru horretan da, une honetan lekukoa, eta Garbera aldera ere joango da. Ikus dezagun, une honetan lekuko aldaketa horretan, gazte belaunaldi ezberdinek ere hartuko dutela, eta aipatzen ari garen honetan, Intxaurrondo aldean segituko du, miren, aipatzen ari ginen, suhiltzaileak ere izango ote ditugu. Lekukoa hartzen, sorpresaren bat ere izango ote dugu zentzu horretan. Bakizuegu suhiltzailean oso zale garela, ez dakit, izango ote den aukerarik horretarako. Une honetan berriz, mugimendu sozialistako gazteak, bandera gorriak eskuan dituztela, Garbera alde horretara, oker ez bagara, Lauhaizetako ikasleak ere zain izango baitira laster batean lekuko hori hartzeko. Esan da bezala, Donostiako metro eta kilometro zati hauetan. Bergaratik noiz igaroko da, Andrea? Prestatu zara? Egisa esan, Bergaratik pasatzen danerako ibilniz entrenatzen korrikan. Ze duela 2 urte nik eraman lekukua eta ikusi neban neukala, bueno, 0 unidade nire biriketan, orduan entrenatzen ibili naiz, ze Bergaratik pasatzen da zapatu goizian, gainera erramu zapatua da, Bergaran jaieguna ospatzen dela, eta egun guztiko gitaragua dago, eta eguraldi txarra eman da omen dagoenez, gare pixkat terrizte, baina, bueno, entrenaduga eta ingo superrondo goizeko 6:30 jaikita. Balaxe, eta korrekak uzten dizkigun irudi horiek ez da, gazte sozialistak eta enpresari elkarte bat, elkar banatzen kilometro zati hori, halako irudi bitxiak uzten dizkigu korrikak, eta oker ez bagara, Lauhaizetako ikastetxeko ikasleak polioe inguru horretan prest dira, eta bai, halaxe, Lauhaizetaren txanda da, eta ikusten duzue polioe hilerria atzean utzita, badakizu eta Egia auzokoek esaten dute, denetarik dutela, baita hilerria ere, polioe bertan izanik, tabakalera, zer esan, bizi osoa bertatik atera gabe egiteko aukera ere ematen omen du auzo eder horrek. Edozein kasutan, Lauhaizeta ikastetxeko ikasleak dira une honetan lekukoa esku hartan dutenak, Intxaurrondo eta Egia auzoko ikasleak batzen dituen ikastetxea da hau hain zuzen ere, eta azken belaunaldiak, badakizue, garai bateko ikasketa ziklo horiek atzean geratu zirela, OHO eta garai bateko BUP haiek, nik horrek ez ditut ezagutu. Galdetuko dizut, ezagunak egiten zaizkizu, Kristo horreko kontu bezala, ez da? Bueno, ez, entzun da bai, baina guk DBH, LH, bai, eta nik horretuk etxalantza bat, eskolek edo ikastetxiek eramaten debenean kilometro, zati horretan, gurian, asteburu bat tokatzen dalako, baina zela era, danak irteten dira ikastetxetik, batzuk geratzen dira eta maila batzuk doiaz, edo hori bat oso galdera ona. Aukeran, nahi duen orok joateko aukera dauka, eta korrika txikia ere egunotan ikusiali izan dugu, ikastetxeek oso modu aktiboan parte hartzen dute, eta ondoren motor horiek berotuta, korrika gertuan igarotzen denean lekuko hartzeko aukera dagoenean, eta egun argiz edo tokatzen denaren edo txandaren arabera parte hartze handiago edo txikiagoa. Kasu honetan, eskola orduetan izanik, aukeran ematen da eta parte hartu nahi duten ikasleek parte hartzeko aukera daukate. Zalantzarik ez du ugari direla, ze lekukoari eutxita dihoazenak hainbat ikusten ditugu eta atzaldean ere bai. Bai, ere ikusten duzue. Prest direla batzeko aldapa ederra tokatu zaielako, Lauhaizeta ikastetxea hortxe, hain justu ere polioe hilerriari itxatxita dagoen ikastetxea delako, eta hor albo batean utziko duten ikastetxea izango da gainera. Donostiko ikasleak, gure gazteak eta gure irakasleak baita ere, nola ez? Abagoaz, zapako.
eta ikusten duzue, une hau, suhiltzaileen unea, aitortuko dizuet, ni unkitzen hauela, ze egia da Intxaurrondo auzoan gainera, bada suhiltzaileen base garrantzitsu hori, hizkuntza bakarrik ez, ikurrina ere ikusten dugula, eta non eta gainera Intxaurrondoko superkuartel horren pare-parean, ezta? Suhiltzaileek badute nolabaiteko paper garrantzitsu bat, geure babesa dira, geure zantzaileak, geure erreskatelanak egiten dituzenak, eta Euskal Herriaren isla ere badirenak zalantzari gabe, eta zer esanik ez, Intxaurrondo batean, Euskal Herriko historian hain garrantzitsu eta hain kapitulu ilunak utzi dituen ingurun eta kokapen berezi horretan suhiltzaileak izatea, zer esan, pozarren gaudela eta arro asko goazen ikustera suhiltzaileak, Donostiako suhiltzaileak. Donostia burutatzen ari gara, euskararen gatik, euskaraz, eta menditugu gure suhiltzaileak. Eskerrik asko! Korrikan parte hartzeagatik, korrikako kide izateagatik, mila esker! Eta laxe, Donostiako suhiltzaileak, eta gu poz-pozik, arro, udane arbeo konta eguzu. Suhiltzaileek hartu berri dute lekukoa, goazen zuzenean errepidera, karreterara, korrikara. Oraintxe bertan une berezi ari gara bizitzen, Donostian dago korrika, aurreneko kilometroak egiten ari gara, Intxaurrondon gaude eta bertan suhiltzaileek hartu dute, urterokoa da suhiltzaileen parte hartzea, bertan urro bat ere ikusi dugu, ura botatzen egon dira, marnaka, dozenaka suhiltzaile batu dira eta suhiltzaileen kamioia ere sartu da, lekukoa hortxe eraman dute, tinko itxi dute Euskararen alde daudela ari dira aldarrikatzen hemen, suhiltzaileek jarraitzen dut hemen Intxaurrondon barrenan, maldan behera, oraintxe bertan aurreneko furgonetan gaude eta gure atzan daukagu lekukoaren aurretik doan furgoneta, agian ez da irudi egokiena ikusteko, baina suhiltzaileek atzetik daude eta hemen bagoa Zerdialderun. Hala ere, 12 aldera espero da alde zarrera iristea, aurra asko ari gara ikusten, eskoletatik, ikastegitatik gerturatu direnak, espaloietan zain daudenak batzeko korrikara, txaloka bestatu txikienak, eta ikaragarria dira izaten. Donostia ikusten dugu korrikaren alde, uholde handia espero dugu gaurkoan dagoeneko ikusten dugu, jende asko batu dela korrikara Donostia hasieratik eta esan bezala 12 aldera espero da, baina 21 minutuko atzerapenarekin goaz, ez dakit ordutean iritsiko garen zentrora, baina pixkanaka, Intxaurrondotik egiara egingo dugu eta egiatik beste auzoak igaro ondoren alde zarrera. Hementxe utziko dute suhiltzaileek, zaharretxeko hainbat adineko ere ikusi ditugu hor, asko ari dira gerturatzen, eta hemen euskarara koloretsua pankarta, eta bagoa Intxaurrondoko egoa ikastegitik aurrera, suhiltzaileak badoaz, ateratzen doaz eta esan bezala. Izugarrizko giroa, eguraldia lagun, beldur genuen atarratzetik izugarri eguraldi ona izan dugulako, eguzkia beroegi batzuetan, baina gaurkoanea ateri usten dion. Intxaurrondo eguako irakaslei, egiakoak diren irakasleak ere ikusten ditut hor bertan, beraz argi antzematen da, bi auzoen arteko lotura hori dagoeneko gertukoa dela, aizue, suhiltzaileak izugarrizko marka iruditu zait traje horiekin, berez suteetan aritzeko traje pisutsu horiekin egindako korrikaldia, suhiltzaileen ibilgailua eta guzti, aitortuko dizuet, ni oso fan naiz eta oso gora etortzen naiz, suhiltzaileekin, iruditu zait, zuek ere bai. Bai, bueno, ez da alperrik. Nire lagun batek esaten du gure bizitzan beti aukeratu beharra daukagula suhiltzaile edo polizia izan nahi dugun eta beti suhiltzaile aukeratzeko. Personantzako balio duena gizartearen zatere, bai, Intxaurrondo kongi daki. Aukeratu behar baldin badezute polizia, guardia zibila edo suhiltzaile, aukeratu suhiltzaile.
nik flipau dut, kamioia sartu danean, mangeriakin, oza, pentsau jat, puntazo bat. Ja, bueno, igual norbait kejatuko da baliabide publikoak horretarako erabiltzea. Miren, ez dut uste. Izan diala tanta, da, baina izugarrizko poxa ematen du eta gainera gauza askotarako preste egoten dira eta, bueno, biba zuek. Bai, biba suhiltzaileak, Andrea, ni zurekin erabat konforme, zera, suhiltzaileek ura bada elementu preziatu bat, baina Euskal Herrian urez ondo hornituta gaude, argi, akaso hizkuntza ez da izango etorkizunen izango dugun arazo bakarra, hurbilera etorriko ote zaizkigun, auskalo nor, honekin argi, ez garalako libratzen, baina suhiltzaileen ekarpen hori zuri ona ez que pentsau jat, barregarrixa izan da, detai bat, eta ez da izan bide guztia aurra pixkat, izan da, orduan, emozionantia da, ez? Guztia erakbek horrekan alde nola itxen deben, eta ekarpen hori, itxen dutzela herrixai, eta, bueno, euskeriai. Ba, bai, eta euskaraz, askotan, zera, funtzionario publiko baten, ez, abegikortasun hori ere hizkuntzan neurtzeko aukera ere izaten da, eta euskara lan tresna izatea edo ahalegina izatea handia izaten da. Eta Intxaurrondo egoko ikasleak ikusten ditugu une honetan, eta zer esan, Intxaurrondoko ikastolako, ikasle eta gurasoak direla, eta aitortuko dizut gainera guraso horien artean ezagunak ere ikusten ditu dela. Euskalduntzen ari diren gurasoak lehen Laura Arrea aipatu dugu, eta kasu honetan ere aipatuko dugu, Madril aldetik etorretako gurasoak, aurrak euskaldunduak dituzten gurasoak, eta haurek ere euskalduntzeko ahalegina egiten dutenak, une honetan, Intxaurrondo ego ikastolan, lekuko hartu berri dutenak eta esan da bezala. Euskalduntzen ari diren gurasoak dira, une honetan, Intxaurrondon lekukoa eskuan daramatenak, eta haure pozekoa, La Asunción ikastetxean aipatu dugu aurrenekoz, parte hartu dutela, kasu honetan ere, aurrenekoz parte hartzen ari diren ikasle eta guraso zenbaitzu ere ikusten ditugulako, urte luzez lan eskarga egin duen ego Intxaurrondoko ikastolako lekuko horren parteide direnak. Gozatu, duena delako, lekukoa. Berri bat bezala, iraia berri baten bila. Plazara goaz! Euskara batzordeak du lekukoa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Apa, upa, upa! Lekukoak aurrera eta beste guztiak pankartaren atzetik mesedez! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Plazara goazekoak egiten duzuen lanaren gatik, mila esker! Eta mila esker korrikan parte hartzegatik! Nola bestela, maitasun eskutiz baten bide luzea. Arri txarotu aldapa bera daukagula, animatzenak era saldoak ematen bat birura. Ega, bat biru eta iepa! Bat biru eta iepa! Zure ikaro dago, joantzika, haupa! Bera da, kilometro bat, bera da. Bera da, kilometro imisteria. Guazen, Intxaurrondo gurutzatzen! Donostiari tokatzen zaio! Aste azken honetan, goiz honetan, eta gabaz! Kompostelan egon nintzen lehengo udan erromez. Kompostelan egon nintzen lehengo udan erromez. Noiz baitiritziko nintzen gan izan banin zoinez. Laro, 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 laro. Guazen! Laro, laro, laro. Venga, que va, Vamos, geratu gabe! Plazara goaz euskara batzordeko ez daukate, lekukoa! Eta benditugu gazte batzuk saldatzeko goakin. Iepa! Nik uste saldatzeko momentua iristen ari dela.
Intxaurrondo auzoa pixkanaka atzean utziko du korrikak Euskara Batzordearen ardura lekuko hori eramaten, eta une honetan ikusten duzue hiri barneko kobertura eta sare gorabera zenbaitzuk izan da ere, hortxe zuzenekoan segitzen dugula. Gaur Hamaika Telebistan badakizue goiz eder honetan zuzeneko hau eskainiko dizuegula. Hain zuzen ere Donostialdeko zeharkaldi honek behar duen garrantziare izan dezan, gainerako hiriburuak bezalaxe, Pasaialdeatik hasita, esan da bezala, eta une honetan autobus inguru horretan, bus gidarien inguru horietan ere, ikusten duzue, D-bus, autobus, garraio, zerbitzu publikoko langileak direla, une honetan lekukoa hartzaren ardura dutenak. Aizue, badakizue, azken batean hiri barneetan ere, gainantzean ere, baina hiri barnean mugitzeko garraio garrantzitsua dela autobusa, tranbiak bazituen bere garaian hiriak, batek erabaki zuen zirela beharrezko, Bilbon badituzte, Gasteizen ere bai, Donostian ez dakigu zer pasa zen, edozein kasutan, tranbia horiek autobusak dira utzi dizkigutenak, eta garrantzitsuak dira oso, eta gidarien jarrerak zenolako garrantzia duen horretan baita ere. Izan ere, garraio publikoa gutxi erabiltzen baduzue, hori sintoma ona ez da izaten, ez baldin bada oso aparte bizi garelako, Mirenek bezalaxe, kasu horretan, barkatuta zaude Miren, gainontzean garraio publikoa gutxi erabiltzen baldin badugu, edo oso bizikleta zale garela, edo gasolina zale gehiagitxoa, ezta? Bai, horren nahi dut gaineratu bai, zelako lan garrantzitsua itxen deben zerbitzu hori eskaintzian, eta gainera euskeraz, eta izan guk gure eskualdean debagoienan jarri genio kanpaina bat martxan, garraio publiko duina bale mapian, askotan erak be ez dauzkelako lan baldintza duinak, eta horrek be zerbitzuak kaltetzen da belako, eta azkenian kontsumitzaion edo erabiltzaion baldintzak be ez dielako egokizak izaten, autobusak egoera honian, zoze pasatzen bada, liskarren bat edo pasatzen bada, azkenean erak diela pertsona zaurgarritxoenak aurpegi xaman behar debelako, eta pixkat hori aldarrikatzen. Eta ikusten duzu, D-buseko Donostialdeko autobus gidariak direla, lekuko askoan dutenak une honetan, albo batean bertan ikusiko duzue, bertako autobus geltokia, abiatzear diren autobusak ere ikus ditzakegu. Korrikaren atzealdetik jo beharko dutenak, gaur trafiko eta ordutegi goraberak izango dira, batean eta bestean, autobusak ere ez dira ohiko moduan ibiliko korrikaren zeharkaldiarekin, eta aldapa gora, esango dizuegu orain bai, Intxaurrondo aldetik, egia auzora gerturatzen hasia dela, korrika Mati Goxotegiko futbol zelai hori gertu izango du autobus geltokitik, pixkanaka honezkero Bolloe Ilerria alde batera utzita, egia kale aldera, Karmengo Ama kale aldera egingo duelako, ikurrina, hortxe solte eta arro daraman lekukoak hartuko duen bide horretan. Animo, eskerrik asko baita ere, furgonetako langile guztiei, Hamaika egunan hemen barruan daudelako, jotake, geratu gabe, demusekoek ez geratzen hau dulertzen daztuta, ez, jak, denborak, jak, eta bagoaz, lasai, furgonetak aurrera ingo du, baina zuen mantendu erritmoa, protagonista, zuen zerate, zemoz korrikalariak ondo pazte! D-buseko langileek lan zaila dute gaurkoan, normalki garraioan gurpil gainean egindako bide hori, honezkero ezinean aldapa latza tokatu zaielako, baina izue hortxe txintxo eutxi diote, eta D-buseko autobus gidariek honezkero lekukoa laster pasako diote urrengo txandalariari, eta zer esango dizugu, atzean ikusten dugu gazte jendeak ondo eutxi diola, eta korrikak ez duela atzean utzi erensu gehisatx eder hori, eta multzo ederra daramala honezkero, Mati Goxotegi zelai horretan, honezkero D-buseko langileak bukatzeko desiatzen ikusten ditugu, eta errepide bazterretan gero eta jende gehiago korrikarekin bat egiteko preste, egia auzoan barrena, ugari izango dira korrikarekin batera, maldan behera hasiko diren herritarrek. Errespetatu lekukoa, beraien atzetik
atzetik, erritmoak errespetatu. Eta horrela zuek ere, barranaztxo bat hartzen zute. Bueno, zer más gente geble, batu zegoen altxe eskuoiek. Dibitapa. Eta auzo zandatzen ari gera, egian sartzen ari gera, eskerrik asko Intxaurrondo, eta egian gato korrika. Urte betetzea! Bueno, lekukoen urte betetzea da, zoriona! Eta orain bai, entzun diozue korrikako ibilgailuko espikerrerari ere egia auzoa Intxaurrondo jartzen du grafismo horietan, baina argiz honezkero egia auzoan barrena ofizialki Ilabe elkartearen eskutik dator lekukoa, noski baietz korrikak aniztasuna, babesa eta kohesio soziala islatzen dituelako, euskara guzti hori ere badelako, ez da batzuentzako soilik guztiok bat egiteko hizkuntza eta mapa komuna delako euskara, egian barrena Intxaurrondoko grafismo hori desagertuko da, espero dezagun laster batean, hemen inork ere gaizki arrez dezan, badakizu hemen auzoetako errepublikak oso garrantzitsuak direla eta hiri honek polis hainbat dituela, beraz, honezkero, Karmengo ama horretan behera, egiako arteria nagusi horretan, errepide eta kalen nagusi horretan barrena, honezkero hartu du bidea korrikak. Kirole futbol taldea da. Lasai. Earki, kostaseko bat dauzkagu gurekin, bereio dira korrikako lehenengo lekuko hartzen dutenak, eta bagoaz aldapa bera, poliki. Egian ere, euskaraz, egian ere! Eta aipatuko dizuegu gainera lekuko hartzea ohorea badela, baina zeinen garrantzitsua den azken batean sosa batzuk ere uztea, alfabetatzeko eta euskalduntzeko lan horretan, AEKak diru funtsaren beharra duelako, ez aberasteko, baizik eta mantendu ahal izateko Euskal Herriaren luze zabal horretan hain beharrezkoak diren eskolak, gau eskolak, urte guztietan egindako lan hori mantendu ahal izateko, eta horren lekuko da, esate baterako, egia auzoan, itzuli bikoitza egin beharko duela korrikak, zer iruditzen zaizue, ez dira sartzen, eta hala izan da, ohitura bilakatu da, itzuli bikoitz bat egitea, daukan alde txarra, egia, atxea mantenduta, malda dela. Ez da, egia lagezurra, maldari buruz ari gara, beraz, aldapek, maldek eta muñoek osatutako auzo eder honetan, bi itzuli izango ditu korrikak. Bai, ez da esan beharrik, arro dagoela ekine egiarra izateaz. Ez da egarri. Ia ez zaio sumatzen, baina egia da. Baina datu objektiboak izan Bai, dira, egia da. Eragile asko dagoen tokitan bi jarrera izaten dira. Kilometroak laburtzea, beraz, nik gehienetan aukeratzen dut kilometrorik laburrena, nik egin izan dut 200 metroko kilometroa, edo bestela, ibilbidea luzatzea. Eta zorionez baditugu herri, auzoak, eragileak parte hartu nahi dutena, eta hor, guzti tokia utzi behar zaie. Ezea, korrikak guztiontzako tokia dauka. Eta bide horretan, akaso egia auzoa ere, ez egizu guain ezagun egingo, Andrea, baina gaur parada daukazu halako toki ederra ezagutzeko. Ez hemen bertan nagoelako, Familiako batzun etxekuak egian bizi dira eta bai jatitzen hain ez ezaguna, baina egisa da eta azpimarratzekoa da hainbeste eragi eta hainbeste elkarte kartzia kilometroa edo prestutasun hori erakustia, baina nik uste dut gabe ez tokauko bazan, gero ez dakizula segunetan, ordutan pasatzen den, baina ziur nago gabe ez tokauko bazan, igual, hortaiko asko ez direla egongo. Eragileak bai, baina jende gutxitxu haukin. Eta egia da gaueko hitzordu horiek zailxeagoak direla, baina izugarrizko ahalegina egiten du jendeak, esate baterako Hondarribian goizeko postak aldera pasaden honetan. Goazen hala ere, egia alde horretara, azenolako jendetza errepide bazterretan ere ikus dezakeguna, eta aizue, esango dizuegu, azken batean, hiriaren barrunbe horietatik barrena korrika joateak baduela bere garrantzia. Zergatik? Akaso parte hartuko dutenek errepide hartuko dutelako, baina errepide bazter horiek betetzea ere oso garrantzitsua delako, korrikak babes hori behar duelako,
eta jendearen begietan hori ere ikusarazi beharra dagoelako. Beraz, hartu lasai, arna sartu bat dugu zeren gero, goragoa. Eta gure txikia, venga, txalo, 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 bagoaz, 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 bagoaz. Egin kasu, betoko jendeari mesedez, eta denak sartu pankartaren atzetik. Eskerrik asko korrika egiteatik, baina pankartaren atzetik, eta hemen ditugu. Aitor Ikastola Latxaga Guraso elkartea, eta Egia Urguneko kideak. Aprobetxatu, arnaz pizkat hartzeko, zen orain, segituan aldapat gorakoa. Venga, egiak beteukio sekulako giroa, sekulako festa giroa, guazen ospatzen. Eta lehen itzuli honetan ikusiko duzue gainera Gladisenea parkea hortxe bertan bazter batean segituan ikusi ahal izango dugula, Egia auzoko toki esanguratsua delako, Aitor Ikastolaren parean, Guraso elkarteak, Latxaga Guraso elkarteak ere hartuko den lekuko horretan, guraso eta gazte, aurre eta heldu ikusten ditugu, eta hortxe ikusten duzu baita Gladisenea parkea bera ere ikus dezakezue, Gladys del Estalen omenez, Egiako auzotarrek izendatutako ingurune naturala ondoan tabakalera duena. Ikusten duzue, aniztasun handiko auzoa dela, langile auzoa, fabrikek eraikitako auzoa, eta gaur egun zenbaitzurentzako sojo baten antzekoa izan arren, historia handiko auzoa dena, eta aurrerago aipatuko dizuegu, baina artxibo historikoak ere hartuko du lekukoa gordegiak, beraz, oraindik ere atotxa zeharkoatuko du, bitxikeria bezala esango dizuet, atotxa futbol zelaia honezkero ez dago, hori ere eraitsi ziguten, Donostiako ohitura horien baitan, gauzak eraiztekoa, edozein kasutan, bertako tren geltokia, zelaia aurreko frontoia, ura ere eraitsi izan zena, erreplika kuriosoa dauka Madrilen bertan, akaso korrikak ere bere isla ere Madrilen izan du, baina aipatzekoa da, azken batean hiriaren garapenean ere, zenolako harremanen bidez eraikia izan den ere, eta hizkuntzak ere iraun badu, garaizen baitzutan ere, hiritarrek ahalegin hori ere egin zutelako izan zela. Eta Andrea galdetzen zidan, irrika sortzen dizu, enbidi puntua, errepidean korrika ez egotarena. Bai eta ez, Andrea, esango dizute zuzeneko hau segitzea plazer handia dela, Bilboko zuzeneko plato honetatik zuri bai ez da? Neri kristona, bai, gainera, gisa da, egun hauetan, berdin da, kalian egon etxian, incluso parrandan, egon gala, zuzenekoa jarraitzen, eta gero ez da gehiago gerturatzen danean gure gana sortzakatzu, ba, emozio hori eta benga ja heltzeko bihar, baina ez da heltzen, eta gogotxu gare ja. Nik badakit, ekinek behar bada, oinez korrika joatear ez diola enbidiarik ematen, baina badakit zer ematen dion enbidia. Ekine furgonetan ibilitakoa da. Bai! Horrek bai ematen dio enbidia. Ai ama, eta zelako esperientzia da. Ba, begira, esango dizut esperientzia itzela izan zela, batez ere egin nuen aurrenekoan 2G konexioarekin zijoan mobil sakeleko batekin egin nuen, eta egunotan gogoan aritu gara, ezta? Oraindik ere beste belaunaldietako kazetariek aipatzen ziguten motorrak eramaten zituztela autobus bat joaten zen kazetari ez beteta, motorrak bodegatan sartuta eta horrekin joan etorriak egin prensa idatzirako, garai hartan ez zegoelako ez sarerik, ez ezer, ezta? Eta gu izan ginen, esan dezagun, aro digitaleko lehenengoak hasi berriak, baina 2G segapoto txiki batekin, eta oso garai honak, 2016a 19 ez dut oso ondo gogoan, eta egia esan aitortuko dizuet, badela lako sentimendu bat beti pozez betetzen zaitu badakizu duelako, zer den, bidai osoa egitea, eta abiadura honetan Euskal Herria ezagutzea, ezta? Uste dut slow bidaia honek askori lagunduko liokeela Euskal Herria hobe ezagutzen, Euskal Herriaren errealitatea hobe ezagutzen, eta Euskal Herriko bazterrak bailarak nola dauden lotuta, eta herriek pertsonek zenolako loturak dituzten eguneroko garraiobide azkar horitatik haratago, ezta? Egiako itzuli horretan eta biru bilgune horretan egiako mugara helduko da korrika, baina atzera buelta egiteko ikusten duzue
Tabakalera kultura garaikideren nazioarteko zentroaren lekuko hartzeare badela, hori ere bada, auzoaren erakusleio garrantzitsu, bertan aritu izan direlako langileak urtetan, auzotarrak lanean, tabako usaia zerion garai arietan, eta gaur egun berriz kultura usaia dario fabrika zen horri, eta nazioarteko kultur erreferentzia bilakatu zegun horretan, berriz ere itzulia atzera egin, eta Atotxan barrena berriz ere malda gora ekingo dio korrikak, beraz, hau, hasi besterik ez egin. Euskal Herri guztia gurutzate, tipitapa, tipitapa! Ega egia, tipitapa, tipitapa! Lasai, zuen lasai, lasai, lasai. Lekuko hori gabe, lekuak horri gabe, lasai. Eskura, hori ere bakara. A ber, rizkine bagazte horiek, sartuko herrika. Trebeska dantza taldeko lagunak dira une honetan lekukoa hartu dutenak, eta Trebeska dantza taldekoekin berriz egia bizirik, auzo elkarteko kideak une honetan ikusten dugu. Egia bizirik auzo elkarteko ordezkaria dela lekukoa daramana, eta Trebeska dantza taldeko ordezkariak ere, korrikarekin bat lekukoa hartzeko prest, eta Tabakalera aurretik igaroko den honetan, Andrea galdetzen zuen, eta furgonetako langile, furgonetalari izateko zer egin behar da, nora deitu behar da, ez dakit Aikara deitu beharko dugu. Ni superprest, osea, datorzen urtietan, probatzeko esperientzia hori, pentsatzekatu bai, izan behar dela superaberazgarria, esan duzu bezala oso gogorra izango da, ze 10 egundia non-stop, horritzen lo, hor bizitzen, ez? Baina uste dut oso politxa izango dela, gero, zu komentatu zu moduan ekine, kasdarin talia bai hor egongo da, eta beste modu batera biziko da, bez, azkenean egon zazareratzen denbora guztian informazio hori helarazten jendiai, baina, eske bertan egotia izan behar da, zoragarri. Baizu, Aikara proposamena helaraziko dugu, eta nik uste dut horre ekipoak berritzeko premia ere sortuko zaila alako batean, beraz, ikusten duzu, Andrea, Bolondres, kastin batin biako, eta edo zehose, Aika entzun, Andrea prest, lekuko hori, furgonetako lekuko hori hartzeko prest, eta une honetan berriz, Teila fabrikako lankideak ikusten ditugu, ateri kooperatibarekin batera lekuko elkarbanatuko dutenak, baina ikusten dut, Teila fabrikako ikerlariak direla une honetan lekuko hartuta dutenak, ateri kooperatibakoak ez ditut. Ikusten une honetan, esango dizuegu, Teila fabrika Donostia aldean kokatutako elkarlanerako espazio ederra dela, eta elkarlaneko espazioarekin batera, komunitarioa den zerbitzu nabarmena eskaintzen duela, eta ikerlariak aritzen dira. Ikerlari hau hain zuzen ere, Jose ezagutzen dugu. Andaluza, Euskaldun berria, honezkero, Euskaldundua, egiatarra ere bai, eta ikerlaria Teila fabrikan lanean ari dena, argirekin batera, biak ikerlariak eta Teila fabrikako kideak. Eta orain bai, ateri kooperatibaren txanda, ateri kooperatiba egian kokatua baita ere, eta abokatuak, administrariak, eta COP57 ikusten duzu, txartel eta guzti badijoa zela, hainbat dira, bertan parte hartzen duten langileak eta kooperatiba honek eskaintzen duen zerbitzu anitza, esan da bezala, une honetan, egian, ametsa gaina, kalean gora,
teila fabrikako eta ateri kooperatibako langileak. Erdiraino. Bai, lasai, poliki. Agoaz, geratu gabe. Egia guruzatzen. Aupa egia. Aldapan gora. Eta benditugu. Donosti gaina elkartea eta Maria Reina eskolako ideak. Ongi etorri korrikara. Haupa. Segit ezagun. Haupa, aldapan gora. Eta zentzu honetan badakidalako, egietarra naizelako eta egiako korrikako batzordan egon naizelako baita ere Miren Andrea aipatuko dizuet lehen Asunción ikastetxean aurreneko aldiz parte hartutakoak, baina bada gauza oso deigarria eta aberasgarria Egi auzoak baditu publiko egindako ikastolak, baditu kristau eskolak, baditu pribatu diren oraindik ere kristau eskolak direnak, eskola edo ikastetxe publikoak, guztiek batera parte hartu dute korrikan, ez korrikan bakarrik, baita bizipoza bezalako ekimenetan. Antzematen da, lanketa bat egin ezkero, guztien parte hartzea bermatzeko tresna oso eraginkorra dela korrika. Ezagitzuek ere horrela bizitzen duzuen zuen herrietan. Bai, gu, ni Xaxau Jai konpartxako kide naiz, eta gu konpartxa bezala jun izan batzordera, eta bai ikusi dugu, eta hau igual, azpimarragarria pentsatzen askotan elkarte edo eragile bezala hartzen dugula parte, eta norbanakoak pixkat kanpo geratzen diela, eta askotan ez dala izaten, ez dalako deia zabaltzen, ez? Baina bai egongo esala guai, kasu honetan bezala, eragile ezberdinen artean olako kilometro bat hartzea edo darnok batera antolatzea egun bat edo korrikara eta kasu honetan aekara dirua bideratzeko ekimenak. Miren? Nik adina gehien detena izanik, korrikak gehiago ezagutu ditut, eta izugarria da, ez garai batean oso eragile gutxi izaten ziren parte hartzen zutenak, eta gaur egun inork ez du argazkitik kanpora geratu nahi, ez? PSek esan du ez dula parte hartuko korrikan, baina Gipuzkoako PSeko alkateak esan dute nik bai parte hartu nahi dut korrikan. Gaur egun korrikako argazkitik kanpo geratzea inkomodoa da, eta hori izugarrizko garaipena da. 80ean korrika abiatu zenean ez genuen irudikatzen. Bai irudikatu genezaken korrikarik behar ez izatea, helduen euskalduntzea doakoa eta unibertsala izango zala, baina ez genuen irudikatzen korrika bezalako ekimen batek horrelako harrera toki izatea eta guztiek nahi izatea bertan parte hartu, eta hori bada garaipena. Hori esan duzula, miren, pintzatzen superkuriosua, egun hauetan euskarazko eduki sortzaileon artean sortu da, sortu ez edo hasi gara biltzen termino berri bat baskuboxin deitzen dana, eta ikustia nola eragile asko eta norbanako asko seguramente egun hauetan korrikan parte hartzen dabizenak, ez deben erabiltzen euskera eren egunerokotasunean edo ez dien euskeraz bizi, baina korrikan eren aletxua jartzen deben, eta pixkat baskuboxin hori bebai aipatzea importantia pentsatzen jatzen. Ikusten dut, baskuboxin hori ere kontzeptua, euskaraz zuritzea. Bai, klaro, hori bezaten ginen, ez? Euskeran alde gabizitzen, baina inglesezko hitz bat jartzen dugu. Bai, beraz, baskuboxin hori ere interesgarria, kontzeptu interesgarria, eta akaso korrika ostean ere erabiltzeko aukera izango duguna, korrikak alako salbuespen egoera bat sortzen du, baina ondoren egunerokoa berriz ere bueltan datorkigu. Egia Eskualoiko lagunek hartuko dute lekukoa, Egia Alai Euskal Pilota elkarteak ere bai, eta gaztetxoenak ditugu momentu honetan lekuko hori hartuta, emakumeen kirol parte hartzean ahalegin handia duen auzoa delako Egia auzoa, Eskualoi elkartea da horrelekuko, baina hori bakarrik ez, bai pilota elkarteak eta baita bestelako kultur eta kirol antolakundek egindako ahaleginaren erakuslaio ere bada zentzu horretan. Okerrez baldin bagara, zuzeneko konexiorako prest ere baditugu lankideak, Udane Arbiorekin bat egingo dugu, laster,
ez dakite aukera dugun horretarako. Ikusten dugu prest, aurrera udane. Gora bera dugula bien bitartean, Carmengo ama kale horretan bera bigarrengoz ikusten dugu korrika, eta bigarrengo horretan, honezkero, Atotxan Barrena hartuko du bidea aurrera, Donostiako zeharkaldi horretan, momentu honetan, eta bai, Mirenek ondo zuzendu nau, bai, Gros aldera ez. Hortxe, ezkerretara ikusi duzue, bihurgunean, korrikako ibilgailua, Loiola aldera, txalo artean, badoalako, eskualoi taldeko, kirolariak, direlako, lekuko hori. Eta zer esan, porrotxo jaiak ezagutzen aldituzue? Bai. Hori banekien, Andrea, hori banekien ezagutuko zenuela. Bai, Xaxau konparsako kide dela esan du lehen, Bergarako konparsa, porrontxo jaietako batzordea, eta batzordeko partaide mitikoak ere ikus ditzakegu, baten batzuk mozorrotuta ere bai, gora porrontxoak, eta bai, esango dizugu, irailean estropaden ondoren 3. asteburuan direla, beste bain ere errepikatuko dizugu, guazen errepidera. Lasai! Guaze, geratu, kafe, egia, gurupatze! Hemen furgonetaren martxa daugago, eta gongoa sartzen gara, Lasai! Bona, ber, itxurduko inor geratzen altzaigu korrikak, bai! Porrontxo jaietako batzordeko ordezkariak ikusten ditugu hor, eta bagoa zuzeneko konexioa egitera, ea zer dion udane arbeo lankideak. Eta ari ginen, zuzeneko seinale horri begira, geure segapotoetatik, aizue batek espaldin badaki, YouTubeen ari gara zuzenean saio hau eskaintzen, gaur Andrea González eta Miren Legorurorekin batera, Bilboko estudioetatik, baina Donostiako zuzeneko irudiokin, beraz YouTubeen, 11.eusen, telebistaz, aizue, taberna baldin bazaudete, erietxean, edozein tokitan pantailaren bat gertu baldin badago, arduradunari esan nahizu favorez, jarri 11 telebista, eta jarraitu zuzenean, eguerdiko ordu bat bitarte, zuzenekoan segituko dugulako Donosti alde honetan. Egia euskaraz eta herrigorako lekukoa da, azken txampan, egia auzotik herribera aldera, Loiola aldera, dijoan lekuko hori, eta ikusten duzue, seinalen gora bera batzuk badirela, azen orako panorama, lagunak, hortxe ikusten duzue, ze ederra den geure Donostia, aitortu beharra dago ederra dela. Bate batzek esango du, bai, baina turismoaren konforme, baina edertasuna badu, erakargarria bada, gauza da, erakargarri izate horretan, era jasangarrian, ez? Zigarria izan behar du lan. Eta ondo badiritzo zue, seinale eten hau tarteko, badakigu elkarrizketa bat preste badugula, eta Donostiaz ari garen honetan, alkate berria ere badugu, belaunaldi berri batekoa, alkate gaztea esango dugu, beste hiriburuekin eta alderatuta, eta jo nintxausti alkatearekin, okerrezpa naiz, alkatearekin berarekin, egoteko aukera izan dugu, eta lankideek baiezko amanezkero elkarrizketa ikusi eta entzuteko aukera izango dugu.
Zazpigarren eguna du korrikak eta gaur egun handia izango da Donostitik igaroko baita eta hementxe alboan dauka Donostiako alkatea Jon Insausti, ongi etorri elkarrizketa honetara. Eskerrik asko. Galdetu nahi dizut, aurreneko aldia izango da alkate gisa hartuko duzuna lekukoa gogotxo altzade. Bai, ia esan bai, gogotxo eta pikin bat urduri, gauza hauek horrelako bisitasun edo bisigarri bat ematen dizute gorputzean, ez? Horrela animo estra bat ematen dizute. Eta onartuko dizut, ore bat izango dela Donostiako alkate moduan lekukoa hartzea, jakina. Eta jakin nahi dugu ea Donostin euskararen erabilera handitzeko zein neurri hartzen dituzuen. Bueno, guk badauzkagu gure eraminta propioak, horretarako guk Donostiako euskararen plan orokorrak diseinatzen ditugu. 5 urteko begirada izaten dituzten erramintak tresnak izaten dira, eta bereziki 2 begirada izaten ditugu. Bata, administraziora, etxe barrura begira, baina baita hirira begira ere. Guk horrela egiten dugu lana, ez? Geure tresna propioa den administrazioa euskaldundu egin behar dugu, euskara normalizatu egin behar dugu gure etxe barruan, eta gero hirian ere euskarak normalizazio bat o normalidade bat behar du, naturaltasun bat. Eta horretarako gure erraminta nagusia aliantzak jostea izaten da. Aliantzak auzoetako elkartekin, hiriko hainbat eragileekin, modu horretan gure indarrak biderkatu egiten ditugu. Baina onartuko dizut, azkeneko urteetan gure erraminta propio den hori administrazioak jaso izan dola, nolabaiteko oldarraldi edo erasoa, ez? Eta horrek kezkatzen gaitu. Eta horren aurrean nik behintzat bai adierazi nahi dut Donostiako udalak sutsuki eta irmo eutsiko diola euskalduntze prozesori, zalantzarik gabe. Eta euskarak beraz ze etorkizun izango du hirian, ze leku izango du? Izango du lekua, eta etorkizuna izango du, uste dut hori importantea dela, Gainera, beti aldarrikatzen dugu Donostia euskararen hiria dela, eta horretarako beti politika askotan, hizkuntza politika askotan aitzindari izan da, ez? Justo aste honetan bertan, ostiralean, Donostiako antzerki saria banatuko dugu. Duela 25 urte baino gehiago martxan jarri den zen adibidez sari bat zertarako, kasu honetan kulturgintzan, kultura arloan euskara sustatzeko, euskarako sorkuntza sustatzeko. Zorionez, hamarkada hauetan horrek egin du bere bidea indartu egin da. Berdinak gertatu zaigu beste esparru batzuetan, baina uste dut gaurkoz beste begira bat ere behar dugula. Donostia asko ari da aldatzen, mundu asko ari da aldatzen, eta hizkuntzak jakin behar du nola bizi testu inguru horietan, eta uste dut gure erronka badela jakina. Ezagutzan, oraindik ere hitz egiteko gaitasun horretan zentratzea, baina baita ere begiratzea zeintzuk izango diren Donostiak izango dituen biztanleak eta bizilagunak datozen hamarkadetan. Eta alde horretatik, migrantei dagokionez, bizilagun berri dagokionez, asko daukagu egiteko hirian. Eta jakin badakigu korrikan ere ibiltzen zarela, korrikatzalea bazarela, zenbat kilometro egingo dituzu gaurkoan, noraino joango zara? Gaur kilometro gutxi egingo ditut, onartuko ditut agendak agintzen duela oraindik ere, asteazkena dugulako, baina gogutxu hartuko dugu hemen justo, kale nagusi Hernani kale tarte honetan lekukoa, eta guri tokatzen zaigu gainera, Euskadi-Palestina elkartetik lekukoa jasotzea, eta Jaurlaritzako hizkuntza sailburu ordezari emango diogu, beraz uste dut oso ondo uztartzen dituela gainera, herri bezala ditugun baloreak, ez? Kanpora begiratzeko eta nahitasun hori badugula, gainontzeko kulturekiko, herriekiko, eta gero propioarez, sustraiak ere baditugula. Ordu, justo uste dut Donostia denaren isla bikaina izango dela hartzen duguna eta ematen duguna. Oso ondo Jon, mila esker eta gozatu kilometroa. Eskerrik asko danoi, animo. Jon Insausti alkatearen hitzak ziren horiek, Donostiako Alde Zaharreko kale nagusi horretan hartuko du lekukoa Donostiako alkateak, hiriko buruzagiak, eta horri erreparatuko dio. Guri geroxiago izango da baina, une honetan ikusten duzue, Loiolako herribera horietatik bueltaka, Deustuko Unibertsitatearen txanda une honetan, eta ikusten duzue, azken ibilbide honetan auzo ezberdinak zeharkatuta, korrikak gero eta luzangagoa dela, eta apostu egingo nuke, Intxaurrondo baten batzuk geratzen direla, Herreraldekoak, Egiatar batzuk ziur, Loiolakoak noski baietz, baina gauzak garrantzitsu bati erreparatu nahi diogu, Andrearekin oraintxe bertan aipatzen nuen, baita Mirenekin ere, ze look, ze janskera erabaki, zein da auto egokia halako momentuetarako, nik aurreratzen dizuet, lasa egi dituzuen galtzak,
ez erabiltzeko, behin korrika hasita lekukoari eta galtzei heldu behar izate hori ez delako oso praktikoa, nik esperientzia personaletik aipatzen dut hau, igandean nozitutako sufrikarioa izan zelako hau. Iruñeko, zapateria kale amai ezin horretan. Gainera hori. Niri pentsatzen gat superkuriosu eta asko gustatzen gat ikustia jendeak nola erabakitzen daben edo ze erabakitzen daben jastia, ez? Ohikoena dalako kirola arropa edo jastia, baina gero, fijau ezkero danak dauke mesuren bat edo aldarriren bat izan klubeko kamisetia, jertzia edo mesuak eramaten dituenak, baina gero bai badauzkou, ohiko erropia, kaleko erropia esan daigun eta deportiba batzuk jartzen dituenak eta nire galderia da. Bakeruakin korrika itxia komodua da? Gertatzen da, helburua ez dela korrika egitea, helburua da korrikan parte hartzea. Beraz, badaude batzuek kirolari arropa jantzi eta egingo dituztenak ahalik eta kilometro gehien eta gainea gero kontatu egingo dutena eta pasako dituztenak asteak esaten nik 24 egin dituen, geratu gabe eta ez dakitzen txalo eta gero beste batzuek egiten dutenak, nik parte hartu nahi dut, ekimen hau babesten dut eta nagon beste lanoa, gero hemendik zuzenean lanera noa eta ikusi dugu aurten lehenengo aldiz, Arizkuneko klausurako monja bat testikoa eramaten. Beraz, bakoitzak parte hartzen du berak nahi duen bezala. Eta denak balio dute. Monjarena, aipatu duzu, abia puntua jaskerarekin uztartu duz, ezta? Monjaz jantzita egin dulako klausurako habitoarekin. Konforme, edozein kasutan, jaskera edota kultu ezberdinak batzen dituen korrika ere bada. Aitortuko dizuet, Kastejo inguruan eta Lodosa ingurutan ere ikusteko edo jarraitzeko parada izan nuela Iruñera heldu aurretik eta kultu aniztasun hori Herriberan bereziki antzeman nuela, aintzat hartzekoa delako Herriberako landa eremu horretan lanean ari den komunitateen nagusia dela, arabiarra, eta ez zioten bizkarrik eman korrikari eta horrek izugarrizko harreta eragin zidan, aldiz bertako Espainiar zale batzuk, akaso bizkar ematen zioten bitartean, aldiz etzen halako erik gertatu eta ze nolako babesa edota irekiera batzeko eta aglutinatzeko aukera ematen zuen korrikak oso irekia den ekimen bat delako eta alaxe datorkizulako, ez? Batemat korrika etorriko balitza izu bapatean, akaso izan daiteke izutzeko zerbait, aldiz korrikak kontrakoa dakar, ezta? Badator uholde bat, baina bada uholde energiko bat, alaia. Eramaten zaitu. Eta eramaten zaitu zentzu honenean, ezta? Bai. Ez que niri pentsatzen jat alde horretatik superpolitxa, ez? Nola pasatzen denean askotan pentsau gabe batzen zan, ez da zure kilometrua izan edo ez, baina laguntasun horrek eta askotan pasatzen da zure kilometrua behin pasauta edo zu korrika ingo duzun zati hori behin pasauta, aurrera jarraitzen duzula, zuk izan duzun bestela 24 kilometronik ez nitxula ingo, baina jasoiaz ez ezagunekin, ez ezagunak, baina hainbatian be ezagunak, badago zerbait batzen zaitsuena, ez? Eta horrek bai komunitatea sustatzeko eta jende berrixa ezagutzeko bidea itzen dugu. Bai, eta bide horretan, Loiola auzoan, Herriberak ingurune berria da, Deustuko Unibertsitateari alde batera utzita, trenbidea ere bertan da, Eusko trenbidea zuzen ere, eta eraikin eta auzune berri horretako biztanleekin batera, Eusko Ikaskuntza eta Espai Katala elkarteko ordezkariak, ikusten duzuen bezalaxe, ondo hornituta datorren korrika Donostian barrena. Osondo! Eta hemen ditugu! Espai Katalunia elkartekoaz! Azpatekintzat! Beste hizkuntza palduekin eskerrik asko! Korrikan parte hartzeagatik! Hizkuntza palduen gatik gaudelako hemen, euskeraren gatik gaudelako hemen, eta hemen ditugu Espai Katalunia elkarteko kideak eskerrik asko korrikan parte hartzeagatik. Mila esker, bagoaz, geratu gabe. Martuten edut, Donostia gurutzatzen. Eta hemen atorrak babestutako eduki bat sartzeko aprobetxatuko dut, ikusten duzu, haize korronteak ere zeinen
ongi jarri dituen dantzan Kataluniako ikurrak, Espai Katala elkarteko ordezkarien lekuko hartza delako. Katalunian ere, handia izan da erronka, korreilengua bera ere, korrikaren antzerako ekimena ere egiten dutena, baina egia da, Katalunian katalanak duen estatusa, akaso Euskal Herrian zenbaitzuk zalantzan jartzen dutena, alderdi berbera, kasu honetan alderdi sozialista ez litzateke zalantzan jartzen arituko Katalunian, ez da? Egia da, bi nazioek ibilbidea ezberdina izan dutela, historiako pasarteak ezberdinak izan ditugula pasarte batzuetan, baina 36ko gerraren ondorena nabarmena izan da, ibilbide horretan, errepresio garai basati horren ondotik, nolabait hizkuntzaren biziraupen hori eta nazio egitura horien nolabaiteko sustangu edo eusteko ahalegin hori eginda. Edozein kasutan, berriz ere arreta, ez da, katalanak badu estatus indartsuago bat, naiz eta akaso ez izan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa dauzkaten autonomia estatutuak, foruak, baina gerora, Katalunian, nolabait, hobeto eutxi ote diote katalanari lege horiek izan gabe ere? Zein da hemen desberdintasuna, miren? Ezberdinak izan garela, historian zehar eta elkarri enbidia emateko gauza ezberdinak ditugula. Katalanek beti enbidiaz begiratzeo eta Euskal Herriari burujabetzaren autonomiaren inguruan ogasuna propioa eukitzearen kontua eta horrela. Xoxak, beti, eta aldiz guk katalanei begiratzen digu hamburguesiak erabat egin zuen katalan hizkuntzaren alde, eta ez da inongo momentutan jarri katalana hizkuntz behikularra dela, edo non erabiltzeko modukoa dela, tarteka entzuten dira, ahotsa batzuek hori zalantzan jartzen dutena, baina nik aipatzen nuen bezala. Azkenean, irabazten diren urratsak dira, eta katalanak gaur egun urratsa asko ditu gure aurretik. Katalunian ez da onartzerik funtzio publikoan katalana aintzat hartuko ez den deialdi publiko bat. Alaxe, eta ikusten duzuen Martutenen barrena, dagoeneko korrika, Martuteneko espetxea ere, atzean utzi berri duena, laster espetxe izateari utziko diona baita ere, leku aldatzeare izango duena, eta Donostia eta Gipuzkoako ikur izan dena, errepresio frankistan ere ikur garrantzitsu izan den Martuteneko espetxe hori, oraindik ere espetxe den hori, eta atzean utzita, Martutenen barrena, Loiolatik badator korrika, eta aipatzen genuen, Kataluniako ordezkarien lekukotza hori, eta akaso ez da nahikoa izaten, zergak eskuratzea eta sosak eskuratzea, hori ondotxo dakigu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan zein Nafarroan, nola eskuratzen diren zuzenean gauza da gero funtso horiek nola baliatzen diren, eta baliatzeko legen aplikazioaren nola eskuratzen den, eta borondate politiko ere non ote dagoen ez pentsa. Korrika alaia da, baina mezu sakona eta eduki askokoa da, beraz hori ahaztu gabe, ipar hori galdu gabe, korrikan aurrera segituko dugu Donostian esan da bezala, Martutene auzoa dagoeneko beteta, badakizue Loiolaldetik Martutenera berriz ere itzulia egiteko tarte izango du, oraindik ere Donostiako auzo askotxo ditugu zeharkatzeko tartean erdigunea eta alde zahar historikoa noski baietz. Tipi-tapa, tipi-tapa, asando, bera hori pixkat, ez? Horla freskoago, eta killo aguantatuko dugu, ez da? Venga, bagoaz, geratu gabe! Balantzaka jetxinitzen treatik enari, txaplantatu etzen itabenatari. Norbaitek edukiko dut dantzateko gogoa. Txaplantatu etzen itabenatari. Epa! Txak, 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 txak. Tipi-tapa, tipi-tapa! Azkarreta. Animo! Martutenen dagoela korrika! Martutena gurutzatzen ari gera! 29. edizio hau! Martutenen! Eta hemen ditugu! Arantzazuko ama ikastolakoak! Ongi etorri korrikara gure ikasleak! Kalitatezko hezkuntza nahi dugulako! Lasai! Gogotsu sartu zeratu baina lasai! Gure ikasleak barrura!
urteetan egiten duten lan guzti horretatik, ezinbesteko zerate. Eta behitugu gure ikasleak, gure gazteak, eskerrik asko, korrikan parte hartzeagatik. Martuteneko auzoko, Arantzazuko ama ikastoleko gure ikasleak, hemen 24. korrika honetan, eta gozoko salduak etorri dira, energiak etorri dira. Ez. Gogore gazte dizuegu, amaikasuko zen, zuen kilometroa deskaratu zenezaketela. Martuteneko auzo elkarteko ordezkariak, Martuteneko kirol elkarteak, Martuteneko ikastetxeko ikasleak, Martuteneko aurre eskolako oktogonoa ere hor bertan ikusten duguna, ikurriñaz ondo atonduta, zeinen garrantzitsua korrikako lekuko horrek ikurriña zergatik ote darama ba. Herriberan egunotan ikurriñak ikusterakoan eta gazte jendeak segituen nola atera dituen ikurriñak, batzutan deigarri egiten da, akaso ekialde edo ipar parte honetan zeinen garrantzi gutxi ematen zaion hain oinarrizko diren ikurrei eta kasu honetan ez bakarrik ikur errespetuz edo eskubideen aldarrikapena soilik ez, hizkuntza, nazioa, arima, ikurriña bera, ikur antifasista izan da, Euskal Herriaren nortasuna oso agerian uzten duen korrika delako eta horregatik da hain batzeko erraza, hain anitza eta akaso askorentzako hizkuntza bera bakarrik ez da molestoa, ez da. Hizkuntzak berak bere baitan dakarren hori da akaso ezin ikusia sortzen diena eta euskara fobiaren oinarrian dagoena horixe bera da, ez da. Akaso ez da hizkuntza kontua bakarrik, baizik eta euskal nortasun horrekin izan dezaken arazoa baten batek edo eta mugimendu zenbaitzuk izan dezaketenak zoritxarrez gutxiengo bat direnak, baina arazo asko sortzeko edo eragozpenak sortzeko funts, baliabide edo aukera gehiegi dutenak zoritxarrez gizartearen gehiengoak ez duenean euskararen aurkako inolako jarrerarik, akaso euskararen doakotasun hori da borrokatu beharrekoa eta zerbitzu guztia euskalduntzea erreztasunak izateko eta zerbitzu hori unibertsala izateko benetan. Eta esango dizuegu, aizue, zuzeneko hau jarraitzen ari den jendeari ere eskerrak emana dizkigu zenen Donostiako Askabide Klinikako pantailan ere ikusi dugu argazkia bidali gute, kanpoko plasma pantalla horretan zeinen ederki ikusten den EASO kale horretan korrikako zuzenekoa. Eta ez hori bakarrik, garizuma honetan gainera errezuan hariko zaizkiezen baitzu, beraz gure elkartasuna Askabide Klinikako langilei eta eskerrak noski baietz zuzeneko hau bertan jartzeagatik, eta ez bakarrik, Donostiako helduen eskolan epan ere ikusten duzue Herreran, Herrera auzoa zerkatu duela lehen korrikak, bertan ere zuzenekoa jarrita, beraz agurrak baita Donostiako helduen eskolan hortxe lanean ari zareten ikasle eta irakasleoi eskerrak beraz hemendik, geure agurrak eta zergatik ez, helduen eskolan Askabide Klinikan beste hainbat okitan badakigu taberna eta inguru askotan ere zuzenekoa jarrita duzuela, ez baduzue jarri zeren zaudete, YouTube bidez ere sakeleikotik ere jarrai gaitza kezuelako, goazen Donostialdera, Martutene auzoan segitzen duelako korrikak. Eta momentu honetan hemen ditugu gurekin Martuteneko auzo elkarteko eta Martu Kirol elkarteko kideak lasai! Lasai! Bagoaz! Ega Martutene entzutadila, tipitapa! Martutenen ere euskaraz! Martutenen ere euskaraz! Earkigoaz, Donostia guztia gurutzatzen! Bankartako kideak hartu karretera guztia, zabaldu. Earki, eta beste guztiak izkienako korrikalariak bankartaren atzetik. Lekukoa bakarri dago bankartaren aurretik. Pasando. Lasai. Kirol elkarteko kideak sasoian daude. Lasai. Eta hor, grabatzen ari zeratenak lasai hau ere zuzenekoan egiten ari gerala, gero kilometroa. Amaika.eusen deskargatzen aukera dukizen ezaterako, gehiago, eizateko besterio horrekieta biralua. Bankartak, hartu, ziezte bankartak okidei. Leku arte. Lasai. Martutene gurutzatzen, 24. edizio
dinamikatik asko maite gaituztela idatzi berri digute, guk zuek ere bai, zer esango dizu, Andrea, miren, aipatzen genuen ikur ezberdinak kirol elkartekoak, martutenen gainera aniztasun handiera ikusten dugu, aizue, auzo langileek ezaugarri propioak dauzkate, eta akaso auzo langile horiek dira euskara eta hizkuntza bizirik mantentzeko ahalegin gehien egiten dutenak, baliabide gutxienak izan da ere, akaso komunitatea indartzeko aukera eta, ahalegina eta nahia dutenak, ez da? Bai, ez dakit martuteneko eskola publikoaren kasua zein den zehazki, baina inguruko eskola publikoren batekoa badakit, eta bertan aurren ikasleen artean jatorrizko 15 hizkuntza arte daude. Orduan, batzutan ematen du bakarri bizi direla hizkuntza imperialista zea ezagutzakin, eta gure eskola txiki handi hoietan, eskola publiko hoietan, jatorri ezberdinetako haur pila bat dago, eta guraso pila bat dago. Orduan, ahalegin berezia egiten da. Ikasle horiek eta guraso horiek sartu behar dute gizarte berri batean, zailtasun doblearekin ikasi behar dituzte euskara eta gaztelera ikasi behar dituzte, eta ahalegin berezia egiten dute. Nik hauetako lehenengo egunean, korrikako lehenengo egunean uste dut jarri nuela nire estado zen, eta jende asko esan zian ze egia jarri nuen. Guk hizkuntza asko dauzkago euskarak gu bakarri gaitu. Orduan, haien ahalegina bereziki eskertzekoa da, ez? Imaginatu gela batean, 15 hizkuntza ezberdin, jatorri ezberdineko hizkuntzak egon daitezkela eta guztiok ahalegin egiten dutela euskaraz aritzeko. Ba begira, eta ahalegin horri esker hain zuzen ere euskararen bizirik mantentzen dugu eta euskararen irakaspenerako, irakaskuntzarako, erabilerako eta eskubide unibertsalizateko ere borroka horretan korrikak lekukoa dakar eta Euskal Herri osoa zeharkatuko duen lekukoa izango da hori gainera. Andrea, zuk ere Mirenek aipatutakoaren harira ikusten duzu ikastetxe batzuk ahalegin bikoitza egiten dutela, akaso ahul edo zaurgarri diren sektoreen nolabait zentro bilakatzerakoan, hor ere irakaslek ere ahalegin bikoitza egin behar dutelako eta nolabait auspoari indar gehiago sartu, akaso baliabideen nahikotxo ere ez direlako jartzen eta ardura gehiegi edo zama gehiegi ere ez ikastetxe batzuengan uzten dena. Bai, guztiz ados nator esan duzunakin eta da aitortza bat itxekua benetan, batez be, guraso edo bai, behitu entxe pantailan ikusten gabizena bai aipatzekoa da. Eta nik uste dut guraso hauek, zuk esan bezala Miren, lanbikoitza daukela, erakizkuntza ikastiaz gain, seme alabei bai, etxeko lanak edo eskolako lanak egiten laguntzia eskaini behar dut, eta horrek behiz zailtasunak, eta nik badakit, adibidez gure herrixan, euskera zerbitzuak ematen dabela alako laguntza estra bat, eta ariketak edo jolasak, lagatzen ditxula edo ematen ditxula familiakeren artean jolasteko eta euskera ikasteko elkarrekin, eta uste dut olako keinu txikisekin egunerokotasunean ikasten duzula euskera erabiltzen. Alaxe, Andreak ondotxo esan dizuen bezalaxe, aniztasunaren, implikazioaren eta konpromisoaren lekuko da korrika baita ere, hitz joko hori baliatuta, eta erroak sartu elkartearen lekuko txandarekin batera, komunikazio enpresa baten lekuko ere une honetan ikusten duzue, lekukoen elkar bat atze honek ere zenolako isla dakarren ez. Elkarteak, lantokiak, ikastetxeak, zerbitzu publikotako langileak, arduradun politikoak, isla hau hainbestekoa aldin bada, Miren, zer da utxunean, non dago koska? Zer da falta dena? Zer da falta dena, zer gertatzen zegu, dakigunok ez omen dugu erabiltzen, ikusentzunezkoak euskaraz asko ere ez, baina ez omen ditugu konsumitzen, auzibideak hemenetan, zein da hemen koska? Akaso, ez dakit, ahaldundu egin behar dugu geure buruarengan gehiago sinetxi,
arrotasun hori nolabait berreskuratu barra dugu miren ezakit. Hori ezinbestekoa da, egia da, ari gara terrenoa galtzen erabileran. Arnaz guneetan, UEMA parte dian udal herrietan ere erabilera izugarrizko atzera pausoak ematen ari da. Ezagutzan asko aurreratu dugu, baina erabileran atzera ari gera, eta ezinbestekoa da, egun bakan hauetako euskaraldia bezalako garaiak edo korrika bezalako pizkunde momentu horietatik haratago konpromisoa egunekoa izan behar duela. Eta prest egon behar degula, momentu inkomodoak bizitzera, toki batea joaten geranean lehenengo hitza euskeraz egitera eta euskera jasotzea exigitzeko aldeko autua egin behar dugula. Lehen esan dudana, ikastea derrigor doakoa izan beharko luke edonorentzat, aukera eta era ezberdinak eskaini behar zaizkio, denek ezin dute egunean 2-3 ordu eskaini bilatu behar ditugu formulak jendea euskerara batzeko eta asmatu egin behar dugu formula, baina egia da, norberaren konpromisotik hasiko dela, bestela ezingo dula aurrera egin. Mendeak iraun dituen hizkuntza, azkenean hegemonia kolonialista baten pean bizi gera, eta bizi iraungo baldin badu norberaren konpromisoa ere badala, ezinbestekoa erakundeena izateaz gain. Eta korrika, badator bueltan martutenetik berriz ere Donostiako erdialdera, aipatu nahi genuen baita ere, begira, lekuko eramale, alkate izandako Juan Carlos Izagirre korrika batean ikusten dugu, eta Donostiaren aniztasun horren erakusle ere bada, azken batean, azken urteetan ere, euskaltzaleak izan diren, alkateak izan direlako nagusi Donostiako hiriburuan, eta horrek ere, badu bere esanahia, Donostia hiri euskalduna izanik ere, instituzio nagusia are euskaldunago izan delako azken legegintzaldietan horri esker, eta horrek ere nolabait aro aldaketa ere ekarri du, beste zenbait aldaketaren esperoen ere izango dira hiritar batzuk, baina horrek aldaketa bat ekarri du, eta lehen Jon Insausti alkateak berak aipatu digun bezala, Hamaika telebistari eskainetako elkarrezketan, euskararekin konpromiso irmoa du Donostiako udalak bere alkateak berak esan digunez. Martuteneko espetxeare berriz ere igaru dugu, lehen aipatu dugu bezalaxe, eta aipatzekoa, hiritarrak ere badirela, espetxearen barruan korrikan parte hartu ezin da, baina ziur telebista bidez ere jarretzeko aukera dutenak, beraz horiek ere aipatuko ditugu, ziur askok korrikan zuzenen parte hartzeko aukera izan da. Korrikan laster batean ere egingo luketela, baina gaurkoan bintzat, Hamaika telebistaren bidez, zuzeneko emisio ere jarraitzeko aukera dutela. Herriberak gertu ditugu berriz ere, Loiola auzoko biribilgunea zeharkatuta, honezkero aurrera erdialdera berriz ere korrika, eta zer esan zuzeneko horretara bagoazela momentu honetan, AEKako euskaltegiko irakaslek ere lekuko hartu dutelako ez ezaguna aztu, alfabetatze eta euskalduntze lan honetan, zeinen pieza garrantzitsua diren AEKako euskaltegietako irakasleak. Ez bakarrik Donostialdekoak, erronkarin dabiltzanak, zer esanik ez, Nafarroako herriberan, Arabaldean, lurralde guztietan AEKako irakasle guzti horiek zenolako ekarpena, lana eta aintzat hartzeko ondarea diren eurak berak baita ere. Era música de Bizarre. Ánimo. Geratu gabe. Ontza elkarteko kideak. Loiola gurutzatzen. Dena pankartaren atzetik gazteak mesedez, pankartaren atzetik. Eskerrik asko korrikan parte hartzeak, izartu korrikan, baina pankartaren atzetik. Venga! Bagoaz! Eta beste xirimiriko familia zati bat, ongi etorri korrikara!
Venga, onza! Animo erkia izatela! Otza elkarteko kideek daukate lekukoa! Animo, animo, animo! Venga, Loyola! Tipi-tapa, tipi-tapa! Loyolan ere! Euskaraz! Loyolan ere! Euskaraz! Bagoaz, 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 bagoaz! Ega ingurukoek, animatu, animatu, korrikalariak! Tipi-tapa, tipi-tapa, geratu gabe! Venga, onza, jak, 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 jak! Ega gure txikiak! Animatu, animatu, animatu! Korrikalariak! Bagoaz, bagoaz! Aiatu da gaua izan Venga, Loyola gurutzate! Beto gabe juntetan bera zena Ideunegia esan ezer berrik ez Ez zeuken ditu nahi eta motzestan gerrik ez Fuera tabutan nahi Uliozpikoak igual ere... Eta estaldura kontuak, errotulua ere berritzeke ikusten dugu, Loyola auzoan Donostian segitzen du korrikak, hori bai, hori ziurtatu diezazuekegu, aldiz, baina honezkero, Loyolako auzoa atzean utziko du laster, eta bai, orain bai, bagenekin bai, ontza bat ikusten genuela, Loyolako ontza kultur elkartea eta Uliazpiko langileak direlako, une honetan, lekukoa, eskuan, elkar banatuko duten, elkarteak eta enpresa publikoa kasu honetan. Bide batez, aipatuko dizuet, Uliazpiko enpresa publiko honetako hizkuntza auzia ere, izan dela nahiko sonatua, beraz, ikusten duzue, zeharka baldin bada ere, etengabe ateratzen ari den kontua bada, eta aurtengo korrikak titular batzuk utzi baditugu, horiek izan dira, eta bada, azken batean, dagoeneko euskalgintzak urtetan egindako aurreratze horiek atzeratzeko arriskuan daudela, eta ez soilik utzikeriagatik, baizik eta badagoela, halako animo bat, oldarraldi bat, baten batek lehenkoan esaten zidan, oldarraldi hitza ez dut ulertzen, ez zaiten nahikoa egiten. Zuk eduki sortzaile bezala, sare sozialetako aditu bezala, Andrea, zer erabili genezake, oldarraldia bestera batera ulertarazteko. Euskarari oztopoak jartzen ari diren horiek, oldartuta dauden horiek, nola adirazi bestera batera, akaso, hizkuntza xeheagoa erabilita. Zu nola esango zenuke? Nik oldarraldi erabiliko nuke, bueno, azteko sare sozialetan aditu asko edo ustezko aditu asko dare, eta bakoitzak gero bere iritzixak badauzka, baina nik uste dut hitz egokizena oldarraldi dala, eta igual hitza bera da saia ulertzeko, ez arrotu bez dalako egokizena ez dakit, baina nik bai izango neban igual kontrara, euskararen aurkako oldarraldi bat bizitzen gabizela argi eta garbi dabil geratzen, baina igual bueno, ez dakit euskeran auspotzian kontra darela edo ez dakit aukera desberdinak badarela izango neban, baina nik egokizena edo errotuena bintzat euskal gazterien artean oldarraldi esango neban, eta inkluso euskeria eta euskal gazteen kontrakoa badala uste dut. Eta Uliazpiko langileak ikusten ditugu, Uliazpiko egoiliarrekin batera, noski baietz, azzel lana egiten dutenak, lan eskerga eta zaintza lanak, esango dugu gainera, atrebituko naiz esatera, emakumezkoak gehiengo dituen zaintza sektorea, sektore publikoa, eta askotan prekarizatua, hor ere, hainbat izan dira egindako borrokak eta euren egoera egunkorragoa egin ahal izateko izandako ahaleginak, esan da bezala, Uliazpiko langileak eta egoiliarrak une honetan, korrikan, Loyolatik, Erriberetatik, Amara aldera, Erdi aldera, dijoan korrika eder honetan. Txalo! Korrikalariak txalo! Sekulako lekukoa daukagu! Sekulako! Animo, animo! Antza eskerreko besoa Eta uzkoz, aldatzen ari gera! Eta Loyolako Erriberetan sartzen ari gera! Eta lekuko aldaketa daukagu! Ikaskide, ikastolako, guraso,
Pankartakoak, Uliatzikoak, eskerik asko, Luzion duen lekua, pankartakoei, eskerik asko korrikan parte hartzeagatik, mila esker. Sekulako lekuko ekarri guztu, eskerik asko, eta bai. Ikaskide ikastelako, gura zelkartekoak, gure txurria, energiarekin. Loiolako herriberak, guruzatze, geratzen dabe. Pankartatzean, eskerik asko baina pankartatzean. Lekuko bakarri da pankartatzean. Autoa gubiltate, tibitapa. Eta korrika zer esango dizu. Iraultza bat ere bada korrika. Ikusi besterik ez, errepidearen albo batean, gurpildun aulkian dijoan, korrikalariak ere zen nolako grina daraman, ukabila altxata, izan ere korrikak guztiok bat egiten gaituelako eta zer esan ikasbide ikastolako ikasleak dira une honetan lekukoa daramatenak, baina atzean lekukoa hartzen aritu direnak, hartu ez dutenak, baina lekukoarekin bat egiten dutenak eta korrika segitzen dutenak. Eta horregatik galdetuko diet, gaurko bi gonbidatuei, Andrea, miren, korrikak eramaten omen gaitu. Baina benetan eramaten gaitu, ez da gilden aipatzen aritu gara ez, zenola jazkerak garrantzia ote duen, aipatu diet, korrika bintzat esperientzia pertsonaletik, galtzak oso lasa eramatea arazo bat izan daiteke, oinetak egokiak izatea ez izatea arazo bat izan daiteke, eta entrenamendu falta ere bai. Akaso egunerokoan, 2 urtez behin denez, akaso hemendik 2 urterako entrenamenduren bat aurrikusi genezake, kilometroak eta kilometroak egiten aritzen direnak, ez gora etorri naiz, animatu nau eta ezin izan diote utzi. Etzegu guzti pasatzen, hori, ez da, Andrea, miren? Ez da bat ere. Ezen nik emintala 2 urte lekukoa eraman neban, eta oso ondo hasi nintzen, eta ja, lekukoa aldatu genuenean, esan neban, jarraitu inbiot, noraino, ematen doz da gorputzak, nahi, ba, klaro, baietz, lagunekin, oiuka, posik zoiaz, baina lehen mirenek izan da bezala, igual ez dutzu ematen, gorputzak. Ni, adibidez, ez nago erakartzen korritzea, ni eskola zarrekoa naiz, korreres de kobardez, eta ni ez nago erakartzen, baina bestela ere ez daukat gaitasunik, baina bai, gure herrian adibidez gaur goizeko 5:00 pasada, eta batzuek zeuden geratuak, kotxeakin gantxurizketara joango zirela, araino iritsitako korrika parte hartzaileak berriz ere atzera herrira ekartzeko. Badago jende bat, bestela agian ez duena kirola egiten, baina taldean joan ezkero eta motivazio horrekin aurrera egiteko gaitasuna duena. Okerrez banago, badaude eduki sortzaile batzuek, erronka hartu dutenak orain 12 astetan triatloia prestatzeko, ezta? 12 astetan triatloia prestatu badaiteke, igual guk 2 urtetan korrikarako zerbait egin dezakegu. Bai, dudai gabe, baina hori entrena onbia dala. Hitzartzen dizuet, akaso saio berezi bat egin genezake, prestaketarekin. 3 belaunaldi eta prestaketan datorren korrikari begira, badakigu zuek ere hori jarraitu neko zenuketela, beraz, hortxe du proposamena Amaikak, aizue, ikusten duzuen bezalaxe irudiak ederrak dira, eta gauza bat aipatu neko nizueke, eta bereziki, ez dakit, ohoretzen duena eta niri bintzat ilusio berezi egiten didana, eta gazteak ikurrina sorbaldan lotuta ikusteak, ezakit, halako emozio puntua ematen dit, aitortuko dizuet, zergatik. Akaso, normaltzat jo dugulako eta ikurrina udaletxeko mastan ikusita, hortxe badago eta kito. Argi, euskararekin ere begira zer gertatzen ari den, ustezko egoera normalizatu hori ez delako normala, eta zer esango dizuegu, horregatik darama lekukoak ikurrina zintzilik, beraz, favorez, aberri egunaren gertu da, bakoitzak nahi bezala parte hartu dezala, baina zer gutxiago, atera ikurra jarri lehioan, jarri balkoian, errealeko eta atletikeko ikurra jartzen ditugu. Ondoan jarri ikurrina bat, ikusiko duzu zeinan ongi geratuko den, eta izue gero norriagokak izango dira. Baina ikurrinak behintzat batuko gaitu, Nafarroako ikurrarekin batera. Ez naiz ikamiko horretan sartuko, zen biak batera, oso ondo, primeran perfecto geratuko zaizkigulako. Goazen Loiolako herriberetara, Donostia aldera. Vamos, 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 vamos.
bagoaz. Ia ez dakigu noiztik, gure hizkuntza aurrera doa, eraso denen gainetik. Hemen ditugu gure txikiak, hemen ditugu ikasbide, kultur, elkarrezekoak, nola ez, burualdiekin, ze kolore polita, ze polita, animo, Zordin baten azken Amara auzoan barrena sartu da korrika, Loiola atzean utzita, erdialdea bada, esan dezagun zabalgunea dela, Donostiako zabalgunea dela Amara auzoa, Anoeta estadioa, eraikin handiak, eta horregatik zabalduko zaigu korrika baita ere, hiribide nagusi hauetan erdialdera gerturatzear, bitxikeriarik ere jakin nahiko genuke, Udane Arbeo lankidea, ibilgailuan, eta lasterburu horretan dijoa, eta zuzeneko kontu hauetan ETB-ko errealizatzailea buru belarri harrapatu du Oker Ezpagiltza. Zein da sekretua kontu guzti honetan badakizue elkarlanean aurrera ateratako zuzeneko ederra dela korrikarena? Donostian barrena jarraitzen du korrikak eta kontatuko dizuegu korrikaren barneko bitxikeriak, ezta? Zuzenean 24 orduz jarraitu dezakezu eta jarraitzen ari zaretela iritsi zaigu. Hori nork egiten du, hori zein eskerra. Baditugu hemen furgonetero asko eta furgoneteroen artean baditugu 11ko bide txanda bat. Oraintxe bertan nagore daukagu zuzenean, zuek ikusten ari zaretena grabatzen, eta hori errealizatzeko bada beste pertsona bat, prentsa taldean gurekin datorrena, hementxe daukagu amets zuzenean lanean, zuek ikusten ari zaretena errealizatzen, nola da zure lana, zer egiten duzu? Kaixo, ni errealizazioa naiz, eta egiten dudana da, Tolosari kamera guztiak bidali, seinalea, eta Tolosatik grafismoa jartzen dute, eta telebiztora ematen dute, eta YouTubera eramaten dute. Eta hemen ikusten duzuenez, kamera hemen ditut, gero beste bat eukiko dut drona dela, baina geroago ikurriko da. Eta deneratzen kamera daude korrika jarraitzeko? Furgonetan badako 3. Aurrekoa, korrikaketa dagoela, atekoa eta 11 telebizokoa badaka Panasonipak hemen eskubian, ate eskubian. Eta gero egia korrikan, toki batzuetan furgoneta ezin pasata gelditzen dela eta horretarako puntu beltzak deitzen ditugunak daude eta puntu beltz horiek nola jarraitu ditzakegu. Hori ikusteko ondo, erabiltzen dugu sistema hau. Motxila bat da, laupikoa, eta korrika egiteko erabiltzen dugu kamera deportibo bat. Eta honekin Tolosara bidaltzen dugu eta berdina, gero Tolosatik telebiztora bidaltzen dugu eta YouTubera. Badakizue, 24 orduz jarraitzeko aukera duzue, hemen daukagun lantaldeari esker eta gogoratu 11 telebistan kilometroak eskuratzeko aukera duzuela. Eta sekretu horiek ikusita, bultzadako realzaleak bultzada, eta aipatu dizuet, ikurrinena, non utzi dituzue ikurrinak, realzale maiteok, bultzadakoak asko maite ditut, baina ikurrina batzuk faltan botatzen ditut, edozein kasutan ikusten duzue Anoetako estadio horrekin batera, bultzadako errealtzaleak, jarraitzaileak, Anoetako partidetan izugarrizko giroa jartzeko gaitasuna dutenak kantuan eta adiskedetasun handiz aritzen direnak ikurrina hori ikusten dut orain atzean. Orain ikusten duguna, esan da bezala, bultzadako txuri urdin elkartea Anoeta inguruetan suzirik ere ez da falta, haze giroa, egia da, giro umela, baina giro umel horretan, epel, eta esan dezagun, abiedura betean, datorrela korrika, Amara auzoan barrena.
Eta ari gara aipatzen orain Errealeko Fundazioaren txanda, bultzadako jarraitzaileak noski baietz, eta aipatuko dizuegu, esaten genuen, batzutan gizonak nagusi dezote dira kontu hauetan, baina ikusiko dugu gertuan neskak direla nagusi pankartan une honetan, lekukoa eramaten ere, ikusten dugu ordezkarietako bat, eta esan da bezala, emakumezkoen presentzia baita ere. Kezka puntua izaten dalakoetan, baina momentu honetan ikusiko dugu gertago, baina Andrea. Eta gainera gaztiak, eta hori bada txalotzekoa, eta nahiko neman galdera bat luzatu, Euskara gara holako zenbat pankarta eramaten dira furgonetan, ze hainbeste eskutatik pasa hostian, ez dira apurtzen ze material da, telia izango da. Ez que ona da, ikusi. Nik uste dut hemen gaur Andreak bi kontu garrantzitsua aipatu dituela, lehena, korrikako furgonetako kide izateko, ze prozedura, ze administrazio prozedura pasa barrote diren, zein den esleipena, eta horrekin batera, zenbat pankarta dituzten Euskara Gararekin. Egia da, furgonetetako langileen lana eskerga dela, eta Mirenei lehen aipatzen zuena, ez da, zenolako ardura duten, pankarta hori jaso berriz atera ondo dijoala ziurtatu, genero parte hartze hori ere bermatu dadin, ez daitezen gizonak nagusi izan, aurrekalde horretan ere, ikusgarritasun aldetik ere emakumei dagokigun tartea emateko, berriz ere ikusten dut, emakume gazte hori ikurriña sorbadan zintzilik, unkituta nago, bigarren realzale emakumezkoa ere ikurriña eskutan ikusten dudala, Miren, zuri pasako dizutitzat, ze bestela goratorri atortzen zait, eta ez naiz isiltzen, Anoeta inguratzen ari den honetan, Errealeko Fundazioaren txanda delako hain zuzen ere. Zer esako dut nik banik ikurriña debekatuta zegoen garaitakoa naiz, ikurriña legeztatu zutenekoa, Iribar eta Arkona da ikurriña atea zuten garaitakoa naiz, beraz, zer esango dut nik. Egia da, gaur egun ematen duela folkloreista, atzeratutako zerbait, gainditutako zerbait, baina aldarrikapenerako... Etzazu esan horien futbola ez duzula gogoko, ze Anoetako estadioan barrena sartuko oraintxe, Xabi Prieto, Realeko jokalaria ikusten dugu, eta berarekin batera, Realeko beste jokalaria izango dena, eta horrek amorroa ematen dit, izena bizenak ez dakizkidalako, beraz esango dizugu, Realeko jokalariak direla, une honetan, momentu unkigarri honetan, lekukoa Anoetan barrena ikusiko duguna, goazen zuzeneko irudi horretaz gozatzera. Eta esango dizuet, unkigarri izan dela, aizue, Anoetan barrena, ez dakit teknikoki ikusten duzuen, bai,
ibilgailu aldaketak izan direla, hortxe erdibidean geratu den ibilgailu bereziarekin egin dutela, Anoetako zeharkaldia, eta Realeko jokalariek eraman dutela lekukoa eta ikurrina eta korrikak bere baitan dakarren mezua Anoeta estadioaren barnean. Espero zenuten? Zuek espero zenuten? Sorpresa izan da? Ez, bestela begiratuko... Sorpresa ederra izan da, ez da? Ba, izugarria. Bestela begiratuko genuen besteik ezpada ere, neska jokalariaren izena, ez? Barkamen eskatzen dut, ez dut futbola jarraitzen, Prieto hori ere zein den ez dakit, baina alegina egin... Ez ezagun hori, Xabi Prieto aski ezaguna da, ja, baina emakumezko kirolarien izena bizenak ez direla, erabat ez ezagunak direla eta anonimoak, ez da? Bestela alegina egingo nuen enteratzeko eta aipatzeko, behar ezinbestekoa da gure aurrak kirolari izan nahi baldin badute ezinbestekoa da referenteak edukitzea eta hori bada edabideon ardura ere. Ekoizpenetik, errealizaziotik gainera, Aintzan eta Jora lankidek aipatzen zidaten, ez du harrapatu garaiz, baina Kontxako banderako irabazleak, Arraun Elkarteko arraunlariak ere, hainbat kilometroz ikusi ditugu, korrikako pankarta eusten eta horiek aipatu gabe ere ez gara geratuko. Batira, Anoeta estadioa hortxe ikusten duzue, bizkar hartuta, korrikak bere bidean aurrera segitzen duela, Amaraberriko auzo elkartearen txanda da orain eta ikusten duzue hiribide horiek zabaltzen hasi direla, erdialdean, bete-betean sartuko delako korrika eta espero da datozen metro eta kilometroetan korrika mardul bat Donostia zeharkatzen arituko dena. Zuretzako ere, sorpresa ederra izan da, Andrea, Anoetako zeharkaldia, badakit konturatu naiz. Jabetu naiz. Ez neban espero bape eta gainera, esan duzuna ez, ibilgailu berezi bat zartu dabe, baina konexioa ez da eten, oso ondo, zuzeneko haitzen da bizenak oso ondo. Eta ikusi, oin pantailan ikusten dugun bezala, gu egon komentatzen ze, hau, ez dakit berrikuntza batan, baina ikusten da zenbat egun doian korrika, ze temperatura itzen da ben, zelako desnibela dagoen, eta hori pentsatzen bat, kristun puntatu, kuriosua da, eta jakitea bai superimportantea. Zetasun mailak ere eragina dauka, korrika egiterako orduan, jarreko gara, tekniko jarreko gara. Zerditxua. Eta erloju urbano horietan, hiri erloju digital horietan jartzen duen bezala, xe honezkero 12 laurden gutxi joak dira, eta temperaturari dagokionean, hemendik urrunean ikusten dut atzen utzitako kaleko termometro digital hori, baina giro umela dugu, gaur, Gipuzkoako hiriburuan, baina euririk ez momentuz, eta asteburuko eguraldi eder, eguzkitsu, Nafarroarentzako enkarratutako eguraldia izan da, ezta? Hor, korrikako antolakuntza hainbestekoa da, ondo pentsatuta zutela, atarratzetik, Zuberoa, Nafarroa, Lapurdi, Nafarroa handi hori zeharkatzeko eguraldi ona enkargatua, eta kaso, Gipuzkoarrok, ez dakit, ikatza ez, baina euri pixka bat merezi izan dugu, akaso, eutxeko lanak ez ditugulako behar bezala beteak. Hori susmatzera iritsi naiz. Ez dakitze gaitxik izango dan, baina eguraldia dana dalakuaken ikusi genuen oin dala urte batzuk ez, lurra indabe, korrikak aurrera jarraitzen dabela, eta korrika itxiaz gain, furgonetia bultzatzeko prest bagarela, eta batzuk ez dakit alako suertia dan eguraldi hainona eukitziaz, eguzki hori buruan joten korrika inbia da baitxa ez. Ama, ikusi, horre esan dozuna, Iker Iribarren daukau lekukoa eramaten, eta hori da triatroia prestatzeko aukeratuetako bat. Así que, gero idatzeko etzagu Ikerrei. Bai, eta nahi baduzu, zuzeneko konexio bat ere ingo dugu, momentu honetan, lekukoa eskuan daraman bitartean, saiatuko gara, WhatsApp dei baten bidez harrapatzen dugun, bideo dei horietako batean. Lasai, Andrea, ez dizut alako ardurarik jarriko. Saiatuko ga. Zure esku uzten dut, edozein kasutan, Antxo Jakitunaren hiribidean barrena sartzen hasia da korrika, eta EASO Politeknikoaren izenean lekukoa une honetan, hortxe bazter horretan, garai bateko gobernu zibilaren parean dauden ikastetxeak direlako, garai bateko ikastetxe publikoak gizon eta emakume beriz eta zituztenak, gaur egun Usandizaga Batxilergo Institutua eta EASO Politeknikoa elkarren ondoan daudelako, goi mailako ikasketa zentro garrantzitsuenak direnak Donostia aldean eta punteroak noski baietz, eta horiek lekukoa une honetan eskuartean dutenak. Peña Flora de los Politos, PHI
du espazio bat zerratu denean. Egin kasu mesedez, furgonetako kideei morez doaz jantzita ikusten zaie. Animo, animo! Eta inguruko ikasleak! Animo, txalotu, txalotu! Amara Berri, txalotu, txalotu! Hemen gaudelako korrika! Amara Berri euskalduntzeko! Amara Berri euskeraz bizitzeko! Animo, animo! Venga, gaztiak! Zap, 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 zap! Bazoazte, bazoazte! Behin Florida usatizagakoan! Aurrera, aurrera! Gure eskolak euskeraz nahi ditugulako, kalitatezko euskera nahi dugulako. Animo, animo, lasai! Kilometro geratu gabe, atarratzetik Bilbora! Korrikak! 2075 kilometro egingo ditu! Kilometro eta metro guztiak dira, garrantzitsuak! Bagoaz, kontuz, kontuz, hori da! Bagoaz, geratu gabe! Tipitapa! Venga, gaztiak! Garbitzaileak da kontserjeak dira! Amara Berri ikastetxe publikoko ikaste familien elkartekoak garbitzaileak eta kontserjeak daukate. Amara Berri ikastetxe publikoaren txanda da segidan, bertan egin dituenik urte batzuk, aitortuko dizugu gainera Amara Berrik baduela, berez ezaguna egin zuen metodo berritzaile bat, eta gaur egun Euskal Herriko ikastetxe hainbatetan implementatu edo aplikatzen dena, bestelako hezkuntza eredu bat, eta talde lana eta norbanakoaren gaitasunak garatzeko aukera gehiago eskaintzen dituena, eta tira, horri esker ere, zuzenuko gidatzen ari naizela aitortuko dizuet, Amara Berri telebistan eta irratian izan zirelako, nire haurtzaroko astapenak, ETV-ko txandaka saioarekin batera, 9-10 urte horietan, eta bertan deskubritu nuen kazetari izan nahi nuela, nahiz eta gero filosofian lizentziatu, tira, Amara Berri ikastetxe publikoko ikasleak dira, eta orduko irakasle batzuk azken garaietan topatzeko aukera ere izan dut, eta haze plazerra, haze oroitzapenak, eta haze eskerrona norbanako hain independente, autonomo eta ahaldunduak bertan ezitzeagatik eta alako tresnak eskaintzeagatik. Hortxe, Amara Berri ikastetxe publikoko ikasleen eta familien lekuko hartzea une honetan, Donostiako Amara Berri auzoko zeharkaldi horretan. Eta izan dugu eta itzunki kulturen gazteko abitugu! Ega paiunki, altxalekuko hori! Mesedez, lekuko ezeratenak, pankartaren atzera, mesedez! Lekuko ezeratenak, pankartaren ezerate, beraiena da! Eskerrik asko lekuko eramatagatik! Ega iunki, altxa, eta gara este! Txakurrek ere lekua da! Txakurrek ere euskeraz, badakitelako! Venga, Amara Berri! Tipitapa! Venga, Amara Berri! Tipitapa! Amara Berri nere! Euskaraz! Bueno, nik uste dute Andrean laster ez dugu alakorik espero, zuretzak hori oso retroa, ez da? Vintage. Bueno, Retro beste. Pixkat. Bai, hori bizkaitarrentzako utziko bai, kaso. hori neman pentsa. Hau hitzakia bat zen, aipatzeko euria heldu dela korrikara, Euskal Herriare hause ere bada, aipatzen zenuten lehen, zenolako jarrera, zenolako jazkera, tira, euria ere heldu da, haure bada geure herria, eta euripean, honezkero, ikusten dugun irudia Donostia aldean. Andrea, aholkurik, nik uste dut, ezagit, Bergaralderako iragarpena begiratu duzu? Hau bera, edo elurra eta da nago eman da. Ez dakit ba... Entzun dut? Nik benetan espero dut, elurrik ez eitxia. Bueno, ez da txarra. Irudia ederrak ere uzten ditu, elurrak. Bai, eta horako horako edizioko irudiak ere, nik uste dut,
zera, Arabaldeko ibilbide horretan, Bergaratik pasata edo aurretik izango da hori? Zer, Eurixa? Ez, ibilbidea dator Gasteiztik goruntza, hori da, bai, gure gana heltzen da Arrasatetik eta gero Antzolaruntz doia, eta, bueno, nik espero dut, elurrik ez eitxia, baina Eurixitzen badauka itzerti, zebetat zapatiak frogaukou, benetan goreteksak dien edo, ez? Ze hori beste kontu bat izaten da, baina, bueno, gutxienez espero dut goizaldean euririk ez eitxia, ze egun osoko gitaragoa daukou, azokia dago, postu desberdinekin, eta gero bazkaixa eta txarangia eta kontzertuak eta dan, orduan. Bueno, ordu batetik aurrera ja jauen beste importa, baina gutxienez korrikako momentua politxaua da aterri, batez be, txano gabe eta argazkisak eukitzeko. Eta erorketek be, alde batera lagatzeko eta ez egoteko inungo istripuk zer. Bai, inzidentziak beti izan ohi dira, baina tira, eguraldiak ere, nolabait parajeek ere hornitzen dute korrika eta argazki ederrak ere, nik uste dut aurtengoan ere espero ditugula, Donostialdeko osasun zerbitzuetako langileak eta Gipuzkoako buru osasunean lanean ari diren emakumeak beste behin ere ikusi dugu eta lehen aipatzen genuen ez da, akaso, kirol zaletuen artean gizonezkoak nagusiago izan direla, naiz eta zorionez emakumeek ikusgarritasuna eta lehen lerroa mantendu ahal izan duten, zaintzarloan, ikerketarloan emakumeak badira protagonista eta ikusgarritasun hori lehen lerroan, baita euren txikiak besoan hartuta datozen langileak ere. Euskal Herriak gurutzatzen, eta momentu garrantzitsu batetara iristen ari gara. Korrikaren momentu garrantzitsu batetara iristen ari gara. Bagoaz, iritsi gara, leku aldatzearekin, korrikaren Ekuadorrera, bide erdia egin dugu, bide erdia, hemendikan, Bilbora, bide erdia egingo dugu. Zorionak korrika, bidai erdian gaude, Ekuadorrean gaude, eta leku aldatzearen ohorean, Gipuzkoako osasun mentaleko sareak dauka. Bai. Animo, tipita! Eta esango duzu, ze demonio gertatzen ari da, Ekuadorera heldu dela korrika, eta korrikako zaindariek ikusten duzue alakoetan ikurrak hartu, eta ikusten duzue horratzean zenbakiak ere ikusten ditugula dantzan eta korrika, hain zuzen ere 1700 eta 18 kilometroa bete du korrikak, Ekuadorea aurten Askabide klinika paretik pasatzen ari den honetan, haizue, hemen Askabidekoak etzaretek jatuko, Ekuadorea, korrikako zuzenekoa, hauren plasma pantailan ere ikusi dugu lehen, esan da bezala, korrikak bere erdibidea bete du honezkero, eta 1700 eta 18 kilometro honetan, osasun zerbitzuetako langileak dira lekukoa eskuan daramatenak, eta atzean berriz, korrikako partaideak, langileak, furgonetetan lanean ari direnak, ikusten duzue, ikur eta ikusgarritasun handiko jantziak soinean dituztela, kilometroaren zenbakia ondotxo markatuta. Ikusten ditugu berriz ere, furgonetetara ziztu zian itzuliko direla, korrikak aurrera segituko du eta esan da bezala, honezkero, erdibidea egin du korrikak. Erdibidea errez esaten da, izugarrizko kilometro pila dira, nibiltzategia da, asteburua oso gertutik bizi izan dudala, asteburu luzea, Nafarroa luze zabal, Ipar Euskal Herriaren zati handiare izan da, asteburuan zeharkatutakoa, zuberoa guztia, eta orain beste horren beste, eskerrak zuzenen ez dugun osorik komentatu bertze, nik uste, osasun hartapenari. Ura baina zerbait gehiago barko liguteke. Lehen ikusi duzue, harrapatu naute realizazioan, hemen infusioari emanez, ordu hainbatetako zuzenekoari ere utzi egin bazaio eta te berdeari esker kasu honetan aurrera ere egingo dugu. Goazen Amara auzora, Amara zaharra, EASO plaza, hainbatek esango dizuelako, hau dela jatorrezko Amara, gainontzekoa zabalgunea dela, edozein kasutan, EASO plaza ezagunean barrena, dagoeneko Urbieta eta Prin kaleak
herriak ere gertu izango dituzte, San Bartolomeko harresi ezagun horretatik, laster gerturatuko baita erdialdera, askatasunaren hiribidera, korrika dagoeneko Ekuadorea pasata. Lekuko aldaketa daukagu, boliki, eta ditugu, Gipuzkoako zientzia eta teknologia parkeko kideak. Animo! Eta gure txikiak ere animatzen, sekulako da, kontuz pivotekin, kontuz pivotekin. Animo, bai, zurea da momentua. Eskerrik asko korrikan parte hartzeagatik, Gipuzkoako zientzia eta teknologia parkeko kideak ditugu. Aupa! Korrika Donostia gurutzatzen ari dela geratu gabe, ataratzetik Bilbora eta duela ezer. Ekuadorra pasa dugu, aupa korrika! Donostiari baita gurutzatzen, gaztiak, pankartaren atzetik, mesedez, atzetik, kontuz pivotekin, kontuz, atzetik, animo, Donosti gurutzatzen ari dela korrika geratu gabe, 11 gaunez, 10 gaunez, atarratzetik hasita, Bilbora, para, dantzatzeko aukera baten du, erdigunean gurutzatzen, Eta zer esan, dagoeneko errepi zabal horietan zetorren korrikarentzako estu geratu dela honezkero, erdiguneko, berritutako ingurune guzti hau, esango dizugu itsasotik oso gertu dagoela korrika honezkero metro gutxi batzuetara, Kantauri itsasoa ere usaindu daitekeelako, Donostiako badia ezagun horretara gerturatzen hasia da korrika, eta gertu baita ere, baita askatasunaren hiribidea bera ere, laster batean gerturatuko da Alde Zaharrera, erdialdetik, korrika Ekuadorea pasata, eta ikusten duzue, espaloietatik, kale bazterretan orain akaso jende gutxiago euria heldu delako, baina ziur jende andana izango dela, erdialde honetatik Alde Zaharrera bidean korrikari batu edo korrikari txalo egiteko gerturatuko den jendea. Donostia gurutzatzen! Alde batetik bestera, aldetik, hasita, animo, eazkia izate! Emana, Donostinere, euskara! Donostinere, euskara! Tipitapa! Antes goie, zuzeneko gurekin dabiltzan oiei agurresan, gurekin daudelako, korrika gurutzatzen, Donostia gurutzatzen, lekuko horretan ditugu. Laborak gutxako ditugu gurekin, eta aurrera, zapatillak, horrega egiteko zapatillak, taka. Animo! Bueno, batzuk antzan korrika ikusi dugu, horretan korrika ikusi dugu. Esan dizugu, askatasunen hiribidean gertu duela korrikak eta honezkero zeharkaldi horretan. Laboral kutxako langileak dira,
une honetan lekukoa eskuan dutenak eta zer esango dizuegu, ikusten dela, euriak parajeak buste dituela, zineman efektu ere erabiltzen da, lurra buste egiten da, argitasun gehiago emateko, korrikak ere momentu honetan argitasun gehiago du, isla gehiago, ikusten duzu ispilu lanetan ere ari dela errepidean, eta jende ugari dela errepide bazterretan, txalo artean, heldu dela korrika Donostiako erdialdera, eta zer esan, Donostia hiri euskalduna da, baina hiri euskalduna izaten segitzeko laguntza beharko duen hiria da, hori ere argi utzi beharreko mezua bada, izan ere, azken batean, aldaketa globalizatzaile ugarik edo eta jasangarri ez den turismo holdeek, bai merkataritza, bai gertuko zerbitzuak goiti bera baldintzatu dituztela, eta lehen justu zebilen hizkuntza galera biden ere jarria dutela, edo zein kasotan gogora dezagun, Donostiako biztanleak euskaldunak izan direla, eta horretan lekukotza nik neuk eman dizazueket, gure aitonamonak euskaldunak zirelako, geure gurasoak izan ziren, euskara galduak izan zutenak, euskara berreskuratu, eta hurrengo belaunaldia euskaldun egin gintuztenak, beraz argi, orain gutxi, gertatutako kontu hauek berriz ere ez errepikatzeko, baliotsua dela, geure hizkuntza, euskara, eta Donostia hiri euskaldu izaten segitzeko ahalegin horretan tematuta segitzea ez instituzioak soilik, norbanako eta komunitateak osorik parte hartu horreko kontua delako. Lankideak, ikasleak, izandakoak, eskerrik asko. Egindako lan guztiarengatik. Teresa del Valleren omenezko lekukoa da une honetan, korrikak daramana, Teresa del Valle zendu berria dena, ikerlari antropologoa, erreferentzia euskal historian, euskal ikerketan, euskal ondareari dagokionean, emakumezkoak ez dirain ezagun egiten zoritxarrez honetan ere, miren, atera papera, Teresa del Valle gogora ekar dezagun, entzulek ere. Teresa del Valle lan izugarria egin zuen Euskal Herria emakumeen ikuspegitik aztertzeko orduan, ez? Denok daukagu buruan, Barandiaran zena, korrika eramaten eta denak bizi genuen miresmen izugarriarekin Barandiarenek egindako lana, eta Teresa del Vallena pareko lana da, baina ez zen hain famatua izan, beraz, berari bere heriotzaren urteurrenean edo kilometro bat eskaintzea, niri unkitu nau. Euskal emakumea den iruditeri guztia zalantzan jarri eta ikertu zuen emakume izugarri bat. Eta laxe Teresa del Valle beraz gogoan, une honetan, bere kideek lekukoa daramatelako, eta Donostialdeko lab sindikatuko ordezkariak ere, une honetan lekukoa hartuta, dagoeneko esan genezake alde zaharrean kokatzen aria dela, baina izkin eginda Vitorio Eugenia Antzokia atzean utzita, Maria Cristina Hotela ere bai, gogora ekarriko dizuegu oraindik ere bala zuluak dituzten eraikinak direla horiek, ez ahaztutzeko orain gutxi zer gertatu zen baita Donostian ere, Nafarroan egunotan, Erriberan bereziki, hainbat lekuko ere izan dira, ez soilik korrikak zeramana, baizik eta errepide bazterretan dauden memorialak, ez da, gerra zibilari dagozkion memorialak, eta sarraski horren lekuko izaten segitzen duten errepide bazterretako ikurrak eta oraindik ere berreskuratu gabeko gorpuak. Argi Donostia ere etzen genozidio horretaz libratu, naiz eta Nafarroak eraman zuen parte zailena, hain zuzen ere, egunotan Fortunato Agirre bera ere gogora ekarri da Lizarrako alkatezena, lehena fusilatzen uztailaren 18 hartan, uztailaren 18aren ondotik baina, esan da bezala, hilabeteren buruan erori zen Donostia eta bala zulo horiek ere horren lekuko dira. Oraintxe bertan, gerturatzen ari garen lekuko eta eraikin historiko horietan ikusten direna. Kursal jauregia parean dela, zubia zeharkatuta, honez gero Gros auzoan barrena sartzen ari dira, miren hitza eskatzen ari zait, noski baiet zurea dela. Oraintxe lekuko alabek eman diolako lekukoa eramateko ohorea Joseba Alvarezeri. Joseba Alvarez euskalzalea mila alditan auziperatu dutena euskararen defentsa irmoa egiten duelako, eta Txillardegi eta Jone Forkada mundiaren semea. Jone duela hilabete gutxi joan zaigu, beraz, uste dut
beti duetela familia horretakoak merezia toki bat korrikan, baina gaur lekukoa eraman izana, beste momentiko hietako bat, horrek ere asko unkitu nau. Eta honetan berriz, Bagerako ordezkariak dira lekukoa daramatenak, talde gaztea da, Bagerak honetan duena, grin handikoa, eta lekukoa daramatenek hain zuzen ere hori ere erakusten dute, aiora orain gutxi ere izan genuen, korrika batzordeek gonbidatuta eta Iako teila fabrikan oldarraldiari buruzko azalpenak eman zizkigun eta askok hauxe esaten zioten ez, nolatan ez dakigu hau behar bezala, nolatan ez dakit jendeak zer gertatzen ari den auzibide hauetan, alegia legeak berez euskara sustatzea helburu duela aintzat hartuta, zirrikitu bat bilatu du baten batek eta zirrikitu hori baliatzen ari dira gutxienekotzat hartutako neurri edo zifra horiek gehiengotzat eta tope bezala ezartzeko. Pentsa ze astakeria den, ze astakeria juridiko, baina legearen aplikazio oker batek zenolako ankerkeria ekar dezaken euskal hiztunen euskaraz bizi ahal izateko eskubide oinarrizko horren, euskaldundu nahi duen horren bidean, 24 orduz euskaraz bizitzeko ezintasuna, imposibilitatea lege honen zirrikituaren ondorioz. Oldarraldia aipatzen genuen, hori da oldarraldia azken batean lege bat onartu euskara sustatzeko, baten batek zirrikitua bilatu eta gutxieneko bezala ezarritakoa gehiengotzat hartu araztea. Oso erraz ulertzen da, baina Bagerako lankideak auzoz auzo ibili dira egunotan, hori dena behar bezala erakutsi nahian, azaldu nahian, korrikaren atarian jabetzeko zer dagoen jokoan hain zuzen ere. Donostian ere euskaraz bizi nahi dugulako. Garrantzitsua da. Eta berdito gure Irutxuloko hitzako kidea ematea. Inez, anima. Egaiak abira segurako lana egite. Donostia guztia ikuratzen, dokumentatzen, kalitatezko edabideak, euskarazko edabideak nahi dugulako Donostin ere, eta aipatu gara daukagu Irutxuloko hitza eta Bagera. Eta orain Irutxuloko hitzako lankideen txanda da ikusten duzue. Irutxuloko argazkilariak oraintxe aurrekaldean ziren ikusi ditugu berriz ere, eta horrekin batera orain ere argazkilari lanetan ere badabiltza, bi korrikalari lanetan, argazkilari lanetan honetan Irutxuloko hitzako lankideak, eta zer esan Donostia alde euskaltzale horretan, ale garrantzitsua jartzen duen edabidea dela Irutxuloko hitza, eta ikusten duzu espontaneo bat ere badugula, korrikako lankideak ere ondo ari dira pasatzen, eskertzen ditugu alako keinuak, eta ikusi besterik ez hitzako lankideak pozarren datozela, beraz euripean ere zenolako pozak, grina eta errealeko kamisetak falta ez diren hiri batean barrena bagoaz. Andrea, Bergaran ere realtzaleak bazarete? Bai, bueno, egisa da Bergaran oso barruak gala, ez? Horti igual, Bizkaitarren... Hori berak esan du, Egisa da, Bizkaitarren gauza hori, puntu hori badaukogula, eta beti, Reala edo Atletika bai, baina beti herriko taldia babesten dugula, orduan, danetik dago, baina, klaro, gero ja guztuak eta pikiak gure artean, zela ez izin dira faltau. Hala eta be uste dut, korrikan aurten, inoizko peto geixen ikusten nabilela, eta hori kamisetez gain, fintzategat superpolitxa, eta azkenian badaralako norberak bere ekarpen ekonomiko txiki hori eitzeko aukera bat, eta gero nola ez, hori garri bezala eukitzeko, ze oindala, ez dakit, Nafarroan ikusi ginen, 1900 ez dakit zenbateko peto bat, eta hori gordetzia hori garri bezala. Nik aurreko saioan egon nintzenean, aipatu nuen, gure koñatak gordetzen duela 25 urte lekuko eramantzuneko petoa. Eske hori? Eta aratago joango naiz, sar gaitezke xehetasunetan, erakusketa bat ere antolatu beharko da, Santelmo museoan, izan ere, testurak ere ezberdinak dituzte. Garai haietako peto bat gordetzeak ahalegin bikoitza daukalako, paperezkoak direlako, eta edozein insektuk jateko tentagarria ere bai, ondo
ondo gordeta izango dute beraz. Hori ere aldatu da, garaiak aldatu diren bezalaxe, eta bai, korrika haietako petoa gordetzea askorentzako bada baliotsua, eta esango dizuet gainera, peto vintage horiek atera zituztenak emakumezkoak izan zirela, eurak izan direlako gordailu lana egin dutenak, eta azken batean etxeko ekonomiaren ardura ere izan dutenak, beraz hori ere aitortzekoa eta gure agurra baita ere emakume kementsu horientzako noski baietz. Eta Gros auzoan aurrera segita, Marruma elkarteko lekukoa da une honetan, eskuartean dutena, Afari Solidarioen ikurrere ikusi dugu, Marruma elkarteak implikazioa baduelako, miren, aipamena egingo duzu, ezta? Bai, hori aipatu nahi nuen, Marruman askotan egosten dira Afari Solidario horiek, eta ez ezaguna ahaztu Donostia aberats honetan, edo horretan, horre ikusten dugun Donostia aberats horretan, jende asko dagoela, hori kale gorrian dagoena, eta herritarrak direla, bere borondatez, bere xoxetekin, kalean dauden herritarroiei jaten ematen dietena. Marrumare eskerrak emateaz gain, Afari Solidarioa prestatzen eta banatzen dauden herritar guzti horiei euskararen alde eta duintasunaren alde egiten duten lan guztiagatik. Mirakruz kalean barrena eta korrikak aurrera ikusten duzue, kale zabala eskuratuko duela eta argazki ederra ikusiko dugula, Gros auzoan barrena, badoa Mirakruz kalean gora, lehen Herrera eta Bidebieta zeharkatuta Intxaurrondo aldera, behera hartu du zatitxo bat, orain berriz ere, gorantza hartu du ez ezaguna aztu, garai bateko Donostia hartako hiribide edo bide garrantzitsuak izan direla, Mirakruz kalea dena, Nafarroa hiribidea eta baita erdiguneko bide nagusienetarikoa ere. Lekuko aldaketa daukagu eta hemen ditugu gurekin. Axuri Beltza Kultura Elkarteko kide. Animo, gure dantzari asko. Lasai, pankartakoak. Ane, ez demutuaz, bazoaz, erki. Bueno, itxarroko jor, geratzen zaigu gure artean. Bai, baukago itxarroko baitu egin, bai, batxantxe. Gros auzoko ikastetxeen txanda da, Zuaizti eta Biteri eskoletakoak, zer esan izugarrizko ahalegina eta lana egiten duten ikastetxeak direla hauek. Zuzendariak berak idatzi digulen noiz hartuko zuten lekukoa jakinaraziz, eta zer esan izugarrizko lana egiten duen ikastetxea dela, ez da gure ama bertan musika irakasle izan zelako soilik, baizik eta integrazio lan ikaragarria egiten duen ikastetxea delako. Ikasle asko ditu, Donostiako erdialdean dagoena, jatorri erdalduna duen komunitateetako ikasleak nagusi diren ikastetxea da, eta gure esker ona eta animoa zuzendaritzari eta ikasleei, irakasleei noski, bertan egunerokoan egiten duten lan horregatik. Korrikaren arira esate baterako, gure amak etxean aipatzen izan digu, noizbait, Mikel Aua ere jartzen ziela, korrikako kanta ezberdinak eta musika klaseetan nola egin euskal kulturarekin halako atxikimendu hori sortzeko eta grina pizteko ariketa, ezta? Eta hala ikasle erraldun batek noizbait ere nola aipatzen zion, eta noiz jarriko diguzu al viejo, eta nor da el viejo, eta Mikel Aua zan el viejo, ezta? Ba, begira, gure euskal aitona mona haiek utzitako ondare hori ere transmititzen izugarrizko lan egin duen ikastetxeare bada, euskal inauteriak aurrera ateratzen dituena, egunerokoan euskalduntze horretan lan eskarga egiten duena Zuaizti ikastetxe publikoak Donostiako Gros auzoan. Lasai, gogotxu zatu zean eskertzen dugu asko baina poliki. Atzatik aditugulako gure korrikalariak eraku pitxorro korrikaztaritzago gurekin korrikak. Oi, kotxori! Zuzene benetan, benetan! Maitasun eskuziz baten bide luzea, xiberutik galdu. Haupa, Gros, gurutzate, Grosen ere, euskaraz bizi nahi dugulako, Grosen ere, euskaraz, Grosen, ei!
Bueno, denetari daukagu leku honetan. Baina guguri eskaitu geratuko, korrika zelako geratuko. Animo furgonetako langileak, animo. Sekulako lana, txalo bat furgonetako baita ere. 11 egunez eta 10 gaude, nabiltzarako korrika, 9 gau. Bueno, 9 gau. Apa! Eta gauri, batean ez da. Ez da existitzen errealitate hori, bate, geratu gabe. Eta hemen ditugu gurekin. Jesuitako ikasleak! Ema ikasleak, barrura korrika sartu, korrika! Euskerazko hezkuntza nahi dugulako! Grosen ere euskerazko hezkuntza nahi dugulako eskerrik asko korrikan parte hartzutatik. Ema jesuitakoak, altxal, lekukori, ema! Eguardiko 12:19 minutu emanak honezkero eta Donostialdeko zeharkaldian segitzen du korrikak. Jesuitek ere hartuko dute lekukoa eta aipatu dugu lehen kristau eskolek eta Asunción ikastetxeak esate baterako aurreneko aldiz hartzen zuela lekukoa. Egia da, aniztasuna handia dela eta hizkuntzarekin bat egiteko modu ezberdinak daudela, pentsaera ezberdinak, baina oinarria edo ardatza berbera mantentzea eta niri personalki jesuitek parte hartzak ere garrantzia ere baduela esaten dit buruak eta analizatzerako orduan aniztasun horrek ere sendotasuna ematen diola. Bai, ni ados nago horrekin eta hortara joan aurretik haupa horio, importantia pentsau jat, esatia, ez nahi zoritxokua, baina degarri soitzen jat eta hombre, nik uste dut ikastetxe, eskola, ikastola eta hezkuntza zentro guztietan euskeraz ikasteko aukeria eskaini behar dela bai edo bai eta geixo Euskal Herrixan. Orduan, erakbe aldarri hauitxiak badauka bere zera. Eta ikusi, jesuitetako gazteek ere nola bat egiten duten une honetan korrikarekin, beraz, bai, aintzat hartzekoa. Aizue, tarte hau ere aprobetxatuko dugu, eskuminak bidaltzeko Donostiako erredakziora, eta 11ko beste erredakzioetan badakizue, buru belarri lanean ari den lantaldea dagoela, geure atzean ez soilik aintzan eta aiora errealizazioan ditugula buru belarri, zuzeneko hau ere egingarri egiteko eta guri behar bezala jarrebideak emanez pingaren bidez, baizik eta kilometroen edizio horretan buru belarri dabiltzan lankideak, beraz, hemendik ere eskuminak, zuekin gaude, onenak zarete, eta zuzenekoan segituko dugu, baina zuek ahaztu gabe, zuek gurekin batera zatoztelako korrika honetan, gaurko Donostiako zuzeneko honetan noski baietz. Siberutikan bente bandera
Fandango berri bat bezala. Venga, Gros Sánchez Cuellek! Tipi-tapa! Venga, Gros, entzun da bilandu! Berriro! Tipi-tapa! Eta gazte guztien gantxastua, pankartaren atzetik! Haupa! Gure autoak ere euskaraz nahi ditugulako! Ikastetxe ugari dago Grosen eta ikusi ditugu jesuitetako ikasleak, Zurriolako ikasleak baita ere, Zubiri eta Manteo bigarren hezkuntzako institutotako ikasleak ikurrinak ikusten ari gara, horrekin ere ni neu pozik, badakizue, gero eta gehiago ikusi oraindik ere gorago natorrelako, edozein kasutan kursaleko hiribide horretan barrena, Zurriolako inguru hori zeharkatzen duen honetan korrikak, surflariak ere lastar izango dira, akaso, bai oraintxe bertan, Groseko Indarra surf taldeko ordezkariak. Ezagutzen duzue, Groseko Indarra, ezaguna zaizue? Elkarte bezala ez. Groseko Indarra surf taldea aipatuko dizuegu, ezagunak izan direlako, lerroburuetan izan dira besteak beste, Palestinako genozidioa tarteko uko egin izan diotelako edo oztopatu egin dutelako Israelgo ordezkariek baldintza normaletan, arruntetan parte hartu ahal izatea. Konpromiso handiko surf taldea da, Groseko Indarra, eta belaunaldi ugarirentzako txoko garrantzitsua, eta zer esan ez duzu ezagutu udara partean giro euskaldunean Zurriolako, ez Zurriolabitx, Zurriolako hondartzako txiringito eder hori, naiz irratiko musika ere jarrita izaten da, panorama paregabea, eta baten batek esan dezake txiringito euskalduna, ez da izango hainbesterako, bai, hainbesterako da, ze galdera zehatz bat egingo dizuet, zuek udaran euskal kostaldea zeharkatzerakoan, txiringitoetan ze musika entzuten duzu, ze giro antzematen da? Bueno, espainola. Ni, gainera... erantzuna oso argia izan da. Ni pasatzen naizenean... Groseko Indarra kudeatzen duela esate baterako Zurriolako txiringitoa? Ez, enekixen, eta egitzea da nireko herrian asko esate guztiena, horrekin naizela pesada bat, pasatzen naizen bakoitzean da eske behitu honek, eske ikusi, espainoles, hemen, euskal herrien ez dakize. Eta, bueno, batzutan ja, bai, isiltzera behartzen nabe, baina usteot, aldarri hori beti presente eukibia dela, eta, gainera horri itxema dabe, primeran. Bai, eta laxe, Groseko Indarra surf taldea, egin dizuete alako babestutako publizitate kanpaina txiki bat, baina egia da, udagiro horretan badirudi euskaldunak ez garela existitzen, egia da toki zenbaitzutan gauza batzuk zaintzeko baten batek joera baduela, baina orokorrean ez da hori gertatzen, ez da nazioarteko musikarik ez denik entzun behar, baizik eta euskara erabat desagertzen den puntuetara heldu garela, baita geureak diren, euskaldun diren espazioetan hori Donostiako adibidea da, eta tira, Groseko Indarra surf taldekoei hori eskertuko diogu. Donostiako ernairen txanda da une honetan, eta zer esan pankarta erraldoi bat ere ikusten dugu azer batean, kursalparean jarria dutena, aurrera segituko dute, eta kursaleko zubi hori zeharkatuta, aurreikuspenak dio, hemen ere ibilgailu aldaketak ere izango direla, Donostiako Alde Zaharreko kale estugu horietan barrena murgilduko delako korrika. Duen eskubitara, bale? Eskerrik asko, korrikan parte hartzagatik, euskararen alde korrika egiteagatik. Animo, vamos! Eta gero eskubira, segi eskubira. Txoin pixka! Eta Alde Zaharrean barrena ikusten duzue hemen aldaketak ere antzemango dituzuela, Salamanca pasealekua, nor jarriko ote zion izen hau. Kasualidadea izango ote da, Espainiar inbasioak jasan ditugula, bata bestaren atzetik. Tira, pasealeku berriko inguruotan, korrika, bere kilometroak eginaz, Alde Zaharreko euskaltzaleak ikusten ditugu lekuko hartuta, eta dagoeneko ez daudenak ere gogoan hartuta, ikusten duzue, hortxe, karikatura eta guzti, hain ezagun eta historiko izan diren Alde Zaharreko euskaltzaleak guztiak bat ikusten ditugulako, Ramon Agirre aktoreak daramalako hain zuzen ere
eskuan daramalako Aldezarreko euskaltzale ezagunaren irudia. Guretzat adibidez, Ramon Agirre bai, baina guretzat da zuzen. Guazeneko zuzen. Hori, Ramoni akaso esan barko genioke ez da, edo jakingo du ez da? Generazio oso batentzat beti izango da zuzen. Eskatuko dugu lankidei gure irudiak entzeko, bestela Ramon Agirre ez dugulako ikusten dugun gure zuzen. Beste norabide batean doaz. Furgoneta harrapatu indute gazte hauek. Ramon Agirre ia irentxi egin du furgonetak, hori erakutsi nahi genizuen, Ramon Agirre hor zegoen, lekuko gara hor zegoen, eta aurrera segitzen du, eta tira, aurrera segitzen duen honetan, Aldezarreko herritarrak dira bertan lekuko hartuta daramatenak, eta zer esan, ikusgarri izango dela, Aldezarreko kaletan barrena ikusterakoan, zoritxarrez askok erabat turistifikatuta irintxitako Aldezar bat ikusiko dute, oraindik ere bizirik segitzen du, horren lekuko bagara, baina bizirik mantentzeko ere ahalegina beharrezkoa da, eta horretan hizkuntzaren erabilera ere bai. Ez soilik kale izendegian, merkataritza berriaren izendegiak ere erabat erdaldunduak direlako, garaipateko toponimia hori desagertzen ari delako, eta gastronomia global hori ustezko, nola esan duzu, Basque washing? Bai, Basque washing, edo, ja, pintxuetan ez dakitzela izango da, baina nabari da, eta batez be, esan duzu, izenak erdaldunduta, edo ja inglesez turistentzat direkto. Bai, pinch washing esango dugu, akaso. Tira, umore alde batera utzita, ikusten dugu Aldezarreko jendea, honezkero, Santelmo eta Zuloaga enparantza horretan barrena, Santelmo museoa alde batean utzita, Prinzipe Zinema mitiko horiek ere albo batera, eta Santa Mariako Eliza hori albo batean, 31 de agosto, abuztuaren 31 kale ezagun hori zeharkatuko du, korrikak bere garaian Donostia erraustu zenean, ustez zutik geratu zen kale edo azken kale hori Donostiako Aldezarreko tabernariak une honetan lekukoa hartu duten honetan. Aldezarreko kaleetan barrenan gaztetxoak ere aurrean korrika ere ikusi ditugu, pankarta atzera igorri dituzte, korrikako langileek baina haze jazor zeto zen, bi gaztetxoak. Umore beltzari ez dio toki gehiagirik eman nahi, baina zenbatetan korrituko tezuten ikusleek kale hau, baina akaso ez horrelako irribarreaz, ezta? Kolore ezberdinetako polizia kargak tarteko, Aldezarreko kaleak lekuko baldin badira, izan dira aldarria, jaia, gazte belaunaldi ezberdinen topalekua, eta baita korrikaldi ugarirena baita ere, korrikaz aparte, miren? Bai, egia da. Inoiz korrika ibili banaiz, normalean izan dudala zerbaitetik iesi, eta ez zerbaiten bila noalako. Beraz, laizter hartuko du alkateak zehar, testigua, baina ez dugu aipatu. Kubako banderak. Kuba berriro ere etorri zaigulako aktualitatera, Gazakoak edo Palestinakoak espero nituen, Kubakoak ikusten ari gera, eta, bueno, hemendik deialdia, Kubara plaka solarra bidaltzeko egiten ari diren kanpaina horretan parte hartu, eta hor ere gure laguntza behar delako. Balaxe, eta Carmengo Jaiak Donostiako piratak etxeratzeko aldarria baita ere, Euskal Herrian lehen martuteneko espetxea aipatu dugu, gradu aldaketak oraindik ere zenbat eta zenbat kontu egiteko, eta oztopo edo oldarraldiak ez dira bakarrik hizkuntzari dagozkionak kalean libre behar luketen Euskal hiritar askok ere izugarrizko eragozpenak dituztelako, euren eskubideak beteta kalean egon beharko luketenak oraindik ere espetxealdi edo baldintza peko egoera
mantentzen dituztelako eta aprobetxatuko dugu hau gainera badakigu. Martutenen bakarrik ez, Basauri Zabalako espetxean ere, badakigu zuzenean jarraitzen ari zaretela, gaurko saio berezi hau, beraz, aizue gu ere pozarren, zerbitzu publiko hau ez ezaguna aztu, korrika auzi publikoa da, eta gu ere zerbitzu publiko honetan tematuta segituko dugula, eta aizue korrikara batzeko era ezberdinak daudela lehen aipatu dugu, baina ea datorren edizioan korrikak guztiak batzeko aukera ere badugun, horretan gure aletxoa ere jarriko dugulako. Goazen Donostiako kai aldera ez da portua, kaia da, argi, hau ere ondo bereizi behar dela. Kaiko jaiak direlako eta Karmengo jaiak eta Donostiako piratak jai herrikoien alde Mirene galdetzen zian, ziur zaude portua ez dela eta kaia, bai, kaia eta Kaiko jaiak, bai, eta zer esan, kale nagusian barrena dijoala korrika, seinale ezagik galdote dugun, baina badakigu Donostiako alkateak esate baterako orain izango dela lekuko horretarako tartea. Juantxo Taberna, Gandarias jatetxea, hauek aski ezagunak diren tabernak eta ostalariak dira, ostatu ezagunenak, eta egunotan esate baterako euskarari buruzko elkarrizketak ere irakurri ditugu, besteak beste Irutxuloko hitzan entzun diogu, hain ezagunak diren Juantxo Tabernan esate baterako, zeinen garrantzitsua den eurentzako euskaraz lan egitea, euskaraz zerbitzu eskaintzea, eta taberna euskalduna izaten mantentzea, eta hori argi, ez da Basque washing, Basque Food Power edo Basque azkarra den euskal janari azkar hori patentatu dezakete, baina euskal zigiluarekin eta euskaraz egin denaren zigiluarekin, beraz, geure txaloak baitare, hemendik eta esandakoa, kale nagusian barrena eta Aldezarreko kaleak zeharkatzen korrika, lehen aipatu du Jonin Saustik inguru hobetan hartuko zuela lekukoa, beraz, hori ere, laster batean izango da, honetan, Portu kalean dabiltza, okerrez gabiltza, eta aurrera segitzen du, Fermin Kalbetonen barrena, hobeto esan da, oraintxe ondo ikusten dudala, Fermin Kalbeton kale ezagunean barrena, korrika aurrera. Fermin Kalbeton kalean barrena eta aipatu dizuegu herritar ugarik ziztu bizian dijoa korrika. Ikusten da, denbora galtzeko tarte gutxi dagoela. Otu zait, akaso Juantxo Tabernakoei iradoki dizaiekegula, hobeto esan da, alako patata tortillak goixo horiek barrubeteta prestatzen dituztenak, hain ondo prestatzen dituztenak, akaso kilometroen edizioan ari diren lankidei bidalita, sare sozialetako kanpaina eder bat izan daiteke, ez da? Andrea? Bai. Zer iruditzen zaizu? Hau izan daiteke olako kolpe komunikatibo bat, ez da? Hombre, nik uste dut hori aurrez pentsauko baseben, izango zala kristona, edo, inkluso esango neban, korrika garairako bokata berezi bat prestatzia, izango zala marketing kanpaina super on bat. Gari zaude, Bilboko zazpikaleko tabernak horrelako erronka bati heldu, eta... Bai, eta ja, bide batez guri bialduko bazuzkuen, jango ginen zen. Eta zer eramango luke, korrika ogitartekoak, bokadillak... Ez dakit, baina utziko diazue errepikatzen, hau askotan gure inguruan egite dut tortilla patata txakana bat,
edo bi, edo zenbat? Nik tortilla patata utza. Nik ere. Utza, bale. Baina eske oso ezaguna dituzten barrubetetako batzuk dira. Bai. Tira, guazen txikitxoei tarteare egitera, Donostiako Aldezarreko, bere etxa merkatuan barrena, ikusten dugu. Kamara, akaso zorabiatu zaigu momentu batez. Erori egin dela. Erori egin ote da, baina, aizue, geure plato ederra erakutsiko dizuegu. Araba ez, aldaketa da. Ez da erorketarik izan, aldaketa izan da. Eta begira, Jon Intxausti alkateak aurreratu digu, Palestinarekin elkartasun elkarteak, mugimenduak hartuko zuela lekukoa eta horren eskutik jasoko zuela lekukoa. Guazen Donostiako bulebar ezagun honetara. Eta aipatuko dizuet, eta nahi baduzu, geure iruri edere kendu dezakezu, baina aipatuko dizuet, ikusten ari garen bezalaxe, Palestinako Gazatik etorritako hiritarrak direla hauek. Euskal Herrian babes hartuta, Donostialdeko babestutako etxeetan bizi direnak, eta familia hauek hain zuzen ere, gerratik iesi, babes bila etorri diren familiak dira. Eta une honetan ikusten dezakezue, familia bateko ordezkariak ere ikusten ditugula, eta baita txikitxoak ere, eurentzako korrika hau aurrenekoa izango da, zalantzari gabe, akaso ez zuten bere berririk izango, baina Euskal Herrian bizi dira gerrak lehertu zuenetik, eta horrexegatik, Jon Intxausti alkateak berak ere lehen aurreratu digu, Palestinako ordezkariek eta Palestinako errefuxiatuek Euskal Herrian babes hartu dutenek dutela lekukoa. Alaxe, ikusten duzue, udalbatza oso osorik akaso ez, baina lehen aipatu dizuegu Donostiako udala euskaltzalek gidatu dutela azken legegintzaldietan. Jon Intxausti da gaurko egunez alkate ohia ere berarekin bat du hain zuzen ere, Juan Carlos Izagirre bera ere, eta udal batzako partaide diren eta irisgarritasun egoeran dauden edo behar berezikin dauden ordezkariak ere ez dituzte alde batean utzi, eta ikusten duzue euren gurpildun tramankuluan baita ere udalbatza osorik ordezkatu ahal izan dutela Donostiako udaleko agintariek. Palestinako errefuxiatuek eman diete lekukoa udalbatzako ordezkariei, eta esan da bezala euren artean ari dira lekukoa eskuz esku pasean. Aipatuko dizuegu, Palestinako ikurrak nagusi direla atzean lekuko hartu berri dutelako, baina akaso ikurrina batzuk ere hasi gara ikusten, eta sistema interesgarria dela ikusten dugu, makilarinak, oial zabalekoak, hemen ikusten da, horretan ere ez bakarrik arropa kontuetan, aipatu dugu, petoa ere aldatu dela, baina ikurrak garraiatzeko sistema eta tresna berriak ere badaudela ikustera iritsi gara. Une honetan esan da bezala, irudia goazen berreskuratzera, Donostiako udaletxea atzealdean dutela, Donostiako udalbatzako ordezkariak une honetan, esan da bezala, Donostiarrek hautatutako udal ordezkariak gehiengo esango dugu, ziur baten bat akaso alde batean geratu delako, badakigulako zenbaitzuk ez dutelako horrekan parte hartzen, baina hori urte osoko jardunarekin oso lotuta egoten dena da, eta hori bera, esan da bezala, Donostiako udal ordezkarien lekukotza une honetan. Eso es, lekuko aramana aurrean, bainote
eta Donostiako udal ordezkariek udalaren parean duten Jaurlaritzako eraikineko ordezkariei igaro die, eta zer esan lehendakari ordea eta sailburuak direla une honetan lekukoa hartu berri dutenak eta alderdi ederreko inguru horietan, Donostiako badiako bazter horretan, korrikak aurrera segitzen du, ikusten ditugu Irune Bengoetxea eta Bingen Zupiria, sailburu eta lehendakari ordeak besteak beste, Jaurlaritzaren ordezkari gisa, deigarria egin zaigu, ekipazio eta guztia azaldu zaizkigulako, ez dakigu Jaurlaritzan, harik eta orduan harrapatu ote ditugun, hala ekipazio propioarekin datozen, tira, ongi etorria dena, eta egia esan da, oso koloretsu dator aurtengo korrika. Bai, polita da, ikuste Eusko Jaurlaritzak atzean Palestina banderak daramazkiela, pentsatu nahi dut keinu bat dela, adostutakoa eta eskertzekoa, eta ekipazioari buruz, aprobetxatu zezaketen, Euskal Selekzioaren aldeko ekipazioa eraman, nik bintzait eskertuko nuke. Ez utziko diogu, beraien ohorezko momentua, Jaurlaritzako ordezkariena. Ados. Disfrutatu zuen kilometroa da Arantzadi hau Beraz, miren, errepikatu inbarko duzu, herpetologoena eta ekipazio ezberdinak Jaurlaritzako urdinetik naturarekin lotutako eta zientziarekin lotutako arantza diren berde kolorera bagatoz eta zer esan, logo asko daudela, ez da? Bai, bueno, esaten dugun bezala guztiak hartzen ditu bere baitan korrikak, guztientzako lekua dago, eta ni, Arantzadirekin badaukat horrelako lotura sentimental handi bat, eta hor daude, herri hontako voluntario pila bat, biologian, arkeologian, antropologian, lanean ari direnak etengabe, eta, aipatu nahi nituen, eta orain Batzar Nagusiak. Eta Batzar Nagusietako ordezkari eta lekuko buru hain zuzen ere Xabier Ezeizabarrena Batzar Nagusietako lehendakaria dugu, baina ondoan ikusten du batzarkideak ere badituela, Maialen Iriarte ziztu bizian ikusten dugu, oso gogotsu eta animotxu eta entrenatuta, salto eta brinko ikusten dugu. Etzen etorriko Loiolatik segidan, ez? Beak berez atletismoa praktikatzen du, bizi guztian praktikatu du, baina espero dut etzela etorriko Loiolatik zuzenean. Ez dakit, baina salto horiek benetan atletismoko pista baten lekuko ere badira, zalantzari hau, Andrea, zertzen nioen? Ez, Loiolan kilometroa indabela eta ez dakit konturatzen zaten hemen, alkarrekin koloria beha antzerakua daukela, outfita konjunt eutakarri debela. Ikusten duzu, Anderari etzaio bat bera ere eskapatzen, beraz argi, hurrengo korrikari begira, zuzenekoetan zer daramazuen soinean eta... Garrantzitsua da, gero, esatozunian etxean korrika egin dut jendiak zu topatzeko, ze bestela da supersaia, beste jendekin. Badakizuen, non dagoen trukotxoa, eta San Martin kale horretan barrena aurrera segitzen du korrikak, erdigunea, Kontxako badia hori zeharkatuko du laster, Maskor gain inguru horretara, eta Antiguako tunelare zeharkatuta, Antigua auzora egingo duelako, aipatuko dizuagu tunelari dagozkien bitxikeria batzuk, baina hori gerorako utziko dugu. Momentuz, esan da bezala, San Martin kalean barrena korrika, eta une honetan, San Martin eta inguruko auzotarrek osatutako elkartea da, lekukoa daramana, ez du erraza izan behar, inguruotan bizitzea, ze atrebituko nez esatera, ausartuko nez esatera, gero eta bizilagun gutxiago dituzten auzoak direla. Pentsatzera iritsi gaitezke, eraikin askotan, bakarrik ere egotera iritsi daitezken bizilagunak egon daitezkela gainerantzeakoan funts edo pisu turistikoez jositako ingurune bilakatzen ari direlako, beraz. Tensionatutako gune izendatuta dagoen arren, zenbait kontutan, ez dakit hizkuntzarekin bezalaxe, beran dutxo etzote gabiltzan eta berari asko eta premiazko neurriak, inpaktu zuzena izan dezaketen neurrien premian ezote dagoen Donostia. Hortxe, Kontxa
eta igeldo anatzean, lainopean, itsas lainoa nagusi den panorama eder honetan. Aizue, Euskal Herria ez da tropikoa, eta horregatik dugu halako ur biltegi erraldoia Euskal Herria ezeare badelako, eta Donostia halaxe esnatu zaigolako gaur. Eskerrik asko, lehen soldaren gatik zen partidu autoa, eskerrik asko! Greba orokorra atzean utzi berri dugun honetan, Euskal Gehiengo Sindikalaren lekuko txanda da une honetan, Kontxako badia zeharkatzen ari dena, eta zer esan Euskal Gehiengo Sindikalaren ahalegin horretan, bazegoela halako diskurso garrantzitsu bat, eta denbora ere behar izan duguna, kaso murtsikatzeko eta jabetzeko greba orokorraren helburuaren zioa zein zen, baten batzuk esaten zutelako, 1.500 euroko soldata hori espaldin bada egingarria eta espaldin badugu kompetentziarik nola da greba orokorra horren arira, legea aldatzeko eskatu zain zuzen ere, ez dezan baten batek tentazio izan Euskararen legen aplikazioekin egin bezalaxe, naiz eta eduki Euskal negoziazio esparrua edo markoa, soldataren gutxieneko hori ez Madrilen erabakiko dugu eta minimo edo gutxiengoa jartzen dugun hori aplikatuta, akaso halako salto kuantiko bat egin eta ez dakit, Gipuzkoako metaleko hitzarmen kolektiboa akaso Badajozekoarekin parekatuko dugu, ezta? Tentazioak ugari izan daitezke eta zeinen garrantzitsua den marko propio bat edukitzea edo zer dela erabakitzeko, eta horretan legeen aldaketa ere beharrezkoa da hizkuntzari dagokionean, baita ere eta oinarrizko gutxieneko soldata hori ere bai. Ez da, inbesterako gainera, 1.500 euroko soldatarekin, gaur egungo egoera aintzat hartuta, zer moduz moldatuko ginateke? Gaizki. Donostiak oso gaizki. Alokairurako soldataren 3 herenak gastuak gehituta, soldata oso bat alokairua ordaintzeko. Alokairua baldin badago. Baldin badago, topatu ezkero. Hortik aurrera, jatekoak, argindarra, urberoa, beste ariketa litzateke. Bikotea derrigorrezkoa bihurtzen duen egoera bat, baina bikotea gaur egun ere eskasi bilitzen dena poliamor aldarrikatzen hasi beharko dugu. Argi, miren, 2030ari begira jarrita datuak esku hartan ditugulako emakumezkoen 45%, bikotea ez duelako izango, ez duela bilatu, ez duela, besterik gabe, eta seme-alabarik ere ez deigarria. Eta seme-alaba ditugunak akatu egin behar dituzte horretarako? Ez, baina 45% ez du izango seme-alabarik, miren. Bueno, baliteke. Etxepare Institutua, mundu zabalean euskal kulturaren zabalpenean lanean aritzen dena urte osoz eta bide batez aipatuko dugu. Geure irudiak kenduta kaso ikusiko ditugu guztiak, baina besteak beste, pantailak euskarazeko, ales ere horratzealdean ikusten dugu, Etxepare Institutuko langilean artean, tira, gaurko egunez ikusten duzue, partaidetza ere, handia dela eta zabala, noski baietz. Eta beste behin ere, gure esku ikusten dugu, 3. aldia, gure esku behintzat ni neuke jarraitu ahal izan dugula, grafismoetan gainera gure esku dago jartzen du, baina gure esku da gaur egun, eta esan da bezala, Antigora helduko den honetan, gure eskuk lekuko hartuko du
baita erabakitze eskubideari dagokion mezuak ere, hortxe Antiguako tunel horretan ikusten dugulako, badirela erabakitze eskubidearen aldeko aldarria daramaten pankarta eta ikusgarriak. Gure eskuko langileak une honetan bertan lekukoa hartu dutenak. Eta bitxikeria bat, Antiguoko tunela zeharkatzen ari da une honetan korrika, Loretopeko ermita zegoen bertan, bere garaian, eta Loretope izan da horko lurmuturra, naiz eta tunela egiteko indusketa lanak egin, eta Aranon eta baten batek itzulpen errez bat egin zuen, eta Pico del Loro izaten bukatu du, hamarkadatan zehar, Loretopeko ermitatik Pico del Lorora. Hau, azaldu leike, Miguelen? Azaldu leike, baina ezagit ordu honetarako azalpen egokia litzateken niri burura etorri zaidana. Bueno, esaten da... Zerbait politikoi zuzena okurritzen zaizu azaltzeko? Bueno, esaten dute Euskal Herrian sobremesako filologo pila bat daudela, eta hor tartean egongo zan baten bat, erdi moskortuta hori asmatu zuena, baina Euskal Herrian tamalez gaur egun ere olako itzulpen arraroak ematen jarraitzen dute, ez da joan behar Zea Maria Kristina Garaitara, olako itzulpen arraroak aurkitzeko. Bai, eta ez baldin bazen falangista bat, gaitzerdi, izan zedila, bazkalosteko, zakitalako itzjoko festa bat, nik uste dut zerikusi gehiago daukala, Euskararen galerarekin, ez jakintasun erabatekoarekin, eta zoritxarrez, belaunaldi hainbatek izandako galeraren ondorio, ez da, hizkuntza galera izan, toponimiak bere horretan segi, eta nola egin edo nola baiteko moldaketak, eta zenola iritsi diren gaur egunera, ez da, lehen aipatzen genuen bezala, geure aitonamonek Euskara jakinarren, geure gurasoek ezin izatutelako, euren gurasoen gandik Euskara jaso, eta frankismo garaiko hamarkada horietan, lehen Martuteneko espetxea aipatzen genuen horren erreferentzia gisa, galera handia izan da, Donostiak asko sufritu du zentzurretan, Euskal Herriko beste toki askotan bezala, baina Donostiak asko sufritu du, eta horretan hizkuntzaren biziraupena iraundu du, baina galera ere handia izan da, beraz, gaurko ere izan da dila, hauspo hori ere berreskuratzekoa. Matia kalean barrena, Antiguon barrena dijoa, korrika, Donostiako azken txampan sartuta. Aupa Maia eta aupa Maribel! Jakingurako kilometroak, jakintzako gurasoen ikasten kilometroa! Aupa zuek, aupa Maia, aupa Maribel! Eskerrik asko auzoan Euskara kontiagatik, eskerrik asko txikitatik Euskaraz bizitzen erakuzteagatik, eskerrik asko Maribel eta eskerrik asko Amaia! Aupa zuek! Antiguon ere! Antiguon ere! Antiguon ere! Dipitapa! Errealizazioan entzuten ditut, Antiguan ere Euskaraz, hemen zuzenean jarraitzen ari garelako eta ikusten da zenolako parte hartzea, zenolako emozioa, Ikeldoko herriko ordezkariak ikusi ditugu, ikastolakoak, Iztingorra elkartekoak, Matia kalean aritzen direnak baita ere, hainbat direlako, bertako merkatari ostatu zerbitzu publikoak eta jendetza ugari dagoela ikusen ezak ezta. Antiguak ere badu eta oraintxe bertan gainera Txillardegiren horma irudia duen Gaskuña plaza horretatik ere pasatzen ari da korrika eta tira, Antiguako herritarren, badakizue Antiguako herritarrek tunela ez dutela gurutzatzen, hori badagoela mito bat, bazen egiten hori, kosta egiten zaiela. Bai, nik zenisten dut guztiz gainera, Badagoela alako muga fisiko bat, egiatarrongatik esaten zuten bere garaian, bazegoen alako lurrazpiko pasabide bat, trenbide azpitik zijoan, eta hori ere gurutzatzea asko kostatzen zitzaigula. Ez pazen aldezarrera, Donostiako aldezarrera joateko. Ez bada tokiko, gogoko toki batera joateko. Hondarribian esaten da, behin amoteko auzotik zubitik pasata bazkaltzen gelditu berdezula kanpoan. Bueno, pues, Antiguokoi antzeko zerbait gertatuko zitzaien, ez? Atzerrira zijoazten. Ba, alaxe, elkarteak, ikastetxeak, gurasoak, ikasleak, ikusten duzue, errepidean eta errepide bazterretan ere zenbat jende datorren korrikarekin bat eginez, Donostian Antigua auzo bizi honetan barrena. Auzo Antiguoko
Eta izue, otarraren momentiko hauek ere aipagarriak direla esango dizuegu, otarra zeinen garrantzitsua den astero otar hori jasotzea, hain zuzen ere, otarra kontsumo taldeko kideak ziren horiek, Txirain elkarte, Euskaltzalen elkarteko ordezkariek ere hartu dute, Antigu otarrak elkarteko ordezkariak ere bai, eta ikusten ditugu berriz ere, pankarta zabaltzera atera direla, Korrikako langileak ikusten duzu dena oso neurtuta dagoela, kalen neurriak aintzat hartuta badakitelako, noiz atera, noiz hartu. Hau, nik uste dut dokumentala badakit martxan duela Korrikak, eta grabaketak ere egiten ari direla, baina akaso, begira, furgonetetako lankideak ere hortxe bertan, zuzenean ikus ditzakegunak, eta argazkilari lanetan ari direnak, baita Irutxuloko hitzako Joseba Parron ere hortxe ikusten dugu korrika batean aurrera eta atzera zen lan egiten ari direnak, eta tira, Antiguon barrena, Bentaberrin barrena aurrera badoa, korrika, eta zer esan, Andreak baduzu zerbait aipatzeko? Hor erdixan lekukoa eramaten dabena, zua enparantza da, segurazki lekuko aldaketa egin dabe, Gaztetxuenek ezautuko dabe, ze irabazi arte telesaian, aktore lanetan ibiltzen da, eta gazte askoi, nik badakit nire txian, asko ilusionauta egongo ziela horrik guztiakin. Bai, alaxe. Eta Euskal erreferente horiek ere, Antiguatarrak kasu honetan, zua enparantzaren kasu ere alaxe da, Antiguatarra bera, Antiguako familia, eta esan da bezala aurrera segitzen duen korrika honetan, gaztek ere, Axularri ikastolako, Ekintza ikastolako, Santo Tomas Lizeoko ikasleek, aizue, gaur bere izkeria handirik ez dago, korrikak ere horretan batzen du ezta, ikastetxe ezberdinak bat egin, egunerokoan akaso ezberdin duta, ziaro? Bai, larun batetan elkarren kontra jokatuko dituzte partidak eta elkar gorrotuko dute, baina korrikak horretara ematen du, eta horrek ikasgai handi bat suposatzen dio, ez? Orain hezkuntza arautuan dabilen gaztetxo horiei, esate dute, bale, gauza batzuetan ezberdinak gera, baina helburu jakin batzuetan elkartu beharra daukagu lortuko baldin badugu. Hori gaztetxoentzat, helduentzat eta zaharrentzat ere ikasgai dotorea da. Bai, goazen Antigo aldera, Bentaberri zeharkatzen ari da, honezkero, korrika, pixkanaka, badoalako, lehen aipatu dizugu, Pasaiako badiatik sartu da korrika, orain berriz zeharkaldi horretan, beste muturrera, eta honezkero, laster Añorga aldera, eta hortik pixkanaka aurrera segituko du, esan da bezala korrikak, bere bidea, Gipuzkoako, Donostialdeko, hiriburu ingurutako auzoak eta inguruak atzean utzita. Eta inguru unibertsitariora, unibertsitate eta kampusen inguruetara, ibaetara heldu da, iba eta inguruetara, birbilgune erraldoi horretan, eta aurrean baita musikene bera ere, beraz badakizue, ikasketa gunea dela, iba eta liburutegia atzean ere ikus dezakeguna, bertan bidali berezilanetan, Udane Arbeo lankidea, aurrera Udane. Donostian azkeneko zazpiarkazioa da, Antiguokoak kilometroak ari gana 1750 eta mantxo, etxe doaz lekukoa gora dutza etxi eta euskaraz
dugula oirkatzen, euskararen aldeko aldarriak asko dira, ezin dugu daude, baina mendi. Bidali berezi lanetan udane Arbeo, eskerrik asko bagoaz berriz ere, geldiune bat du une honetan korrikak, eta geldiune horrek edota martxa moteltzeak baditu bere arrazoiak, eta korrikak guztionzako toki izan behar duelako, eta zeinen erraz bizi garen osasuntxu, osorik, bi oinak martxan, etzerretzeula faltan, hizkuntza arazoak gure arazo nagusi direlakoan, pentsa, irisgarritasun arazoak, bestelago eragozpenak edo atzean geratzeko arriskuan dauen gizartearen zati horrek denak hizkuntzaren auzia ze puntutan izan dezakeen, ze babesgabe izan daiteken eta zeinen zaurgarri. Beraz, zaizue, korrikak, zenolako irudia, ikus dezagun, zenolako irudia unkigarria, Matia Fundazioko ordezkariak, langileak eta egoiliarrak ikusten ditugu une honetan. Eta beste saiakera bat egingo dugu, Udane Arbeo lankidea zain dugula, aurrera Udane. Orain erentzun daukazuen, hementxe gaur baikaude, Antigoko azkeneko kilometroa egiten hemendik bagoa zenor gara, eta hemen azten beste ikusten dute argazkiak ateratzen lehentakoan, kilometro asko oso berezkoak. Antropologari iaz hiltzen eta bere omenez zehatzuko antropologia irakasten. Zausti alkateak bere lehenengo lekukoa alkate gisa, gure eskukenean aldarrikatu du, Euskal Herrian aukera bat nahi dugula eta gure etorkizuna aukera ikusi dugu txarangan ere bat direla korrikalan. Eta ez korrikalaria ikusteko aukera du, zuzeneko kontuak dira hauek, irudiak bere horretan baditugu, baina audioa ez da ona, eta zuzeneko irudi horiek berreskuratuta, bagatoz esan da bezala Iba eta Aldera, eta Antigua auzoa pixkanaka igara aldean atzean utzitan, Errotauruko dorreak zeharkatuko ditugu laster, igara auzoaren inguruetatik pasata, eta handik Añorga aldera, beraz Donostiako azken txanpan sartuak gara, zuzeneko saio zertxoa luzatuko dugu beraz, Donostialdeko azken kilometro hauek behar bezala kontatu ahal izateko. Lekuko aurretik, pankarta gero eta gainontzeko agero eskerrik asko! Lekuko aldaketa! EHUko psikologia fakultatea daukago hemen etxa? Non zaudetela psikologiako fakultatekoak? Bale! Eta Gipuzkoako ingenieritza eskolako langile eta irekatzeak? Eta elkarteak noski! Euskal Herriko Unibertsitateko ordezkariak baita ere, eta ikusten duzue errepide zabalak direla, errepide nagusiak honezkero hirigunetik ateratzeko, erraila hainbatetako errepide horiek eta bete-beteta dator korrika,
eta ikusi besterik ez, atzean datorren jende uholdea, honezkero igara atzean utzita, esan da bezala, Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultateko ordezkariak dira bertan ageri direnak, psikologia eta atrebituko naiz esatera filosofia eta hezkuntza zientzien fakultatea ere badela. Ahaztu egiten zegula zeinen garrantzitsua den filosofia eta euskaraz eta euskal autoren filosofia. Jose Azurmendibera ere irakasle izan genuen Ibeetako kampus horretan, gogoan dugu eta haze ohorea aurrera egiten, baina esan da bezala Euskal Herriko Unibertsitateko ordezkarien txanda eta gero ikusteke Lurrazpiko pasabide honetatik aurrera zeintzuk izango diren lekuko hartuko dutenak, dagoeneko Antigua auzoa atzean uzten hasiko garelako, infernua bezala ezagutzen dugun ingurune hori zeharkatuko duelako laster korrikak.
Eta ikusten duzu, inguru ez leku hauetan, Antigua auzotik, Añor garantza, ikusten duzu errepide nagusitik barrena, egunerokoan ibilgailu eta pixuzko zein arinak diren ibilgailuak milaka igarotzen diren errepide nagusia da hau, erabat etenik ikus dezakezuena, korrika jaun eta jabe, euskararen aldarria nagusi, eta ez leku hauetan ikusten duzu Añarbeko urak, gaur esate baterako, egun ez honetan protagonismo berezia izan dezakeena, edota bestelako hainbat erakunde, halako toki berezietan ere, nolabait utxune hori betetzera ere badatozenak, eta ekarpena ere garrantzitsua egiten dutenak, ze azken batean, auzoetako elkarte eta auzoetako bizian parte hartzen duten norbanako ostalari eta elkarte txiki guzti horiek auzoetan hartu ohi dute lekukoa, eta orain berriz nolabaiteko transizio eta irteera gune batean kokatuta, edonork ez du aukera variantean korrika aritzeko honela, hori ere esan beharra dago, korrikak hainbat aukera ematen ditu, eta atzen dihoazen korrikalari eta atleta guzti horiek ere gozatu ere hartzen ariko dira, ze ikusi, nazioarteko garraioa egunerokoan bizi eta eramaten duen errepide hori nola ikus dezakegun bete-betea. Añor gauzora gerturatzen ari da korrika zuzeneko ni ere pixkanaka bukaera emango diogu, ze bestela hemen geratuko gara betiko, eta gu oso gustora gaude, baina gaurkoz ere nahiko lan egin da bagoaz, ez da, Andrea, Miren? Gaurko goizari begira jarrita azken hitz batzuk hasiko natzaizue eskatzen. Zuzeneko hauek, nahiz eta norbere herria ez izan ere, bart gauean Baionako Lapurdiko hiriburuko zuzeneko izan dugu, badute xarma berezi bat, ezta? Hombre, bai, argi dago hiriburu bat hartzen da benean korrikak, espainol esaten da bezala alo grande hartzen da bela, eta uste dut badala... Handitasunez, Andrea, handitasunez. Bai, bueno, baina askotan ez gare otxuta, ez dauka inbesteko inpaktua, eta hori be gure errua da. Ez, baina hartzen da bela, eta nola betetzen dugun, eta arrotzen gaitxun, ez? Egunerokotasunean bizi ditugun hiri eta herri horrek olako dimensio batek hartzen ditxunian. Bai, eta Miren, zer diozuzuk? Negoen aluzinatuta ikusten Palestinako bandera bulebarretik horreaino zutik eta aidean doaztela, beraz ni baina sasoi hobean dagoen Euskal Herritar asko daukagulako, eskerrik asko, eta bai, guztiak dira garrantzitsuak, ez? 20 kilometro korrika zeholako, azkenean zama da, ez? Eta hori eramateko gai den korrikalari horretatik, bere auzo, bere atariko 200 metroak egin dituen zailtasunez korrika dabilen horrein arte, ze gauza handia, ze sinpleki nola asmatu zuten korrika, nola asetzen gaituen. Ni egoten nahi zuzenekoa ikusten, baina, ez diot arreta berezi jartzen denbora guztian, ez? Daukator fondoko irudi bezala, baina horrela ikuste dezunean, arretaz ikusten duzunean, eta aurpegi bakoitzaren, keinu bakoitza jabetzen zeranean, ze ederra den. Nik probestuko dut tarte hau, aipatzeko Añor gauzoko bizilagunak direla, lekuko hartzen ari direnak une honetan, eta aizue, zeinen garrantzitsua hau nolabait berriz gogora ekartzera, ze akaso Donostia izan da hiri turistiko, ez gaur egun bakarrik, historian zehar inon klinikarik ez zegoen garaietan, osasun turismoa egitera ere etortzen ziren garaiko burgesia edota monarkia ezberdinetakoak, ur ona dagoelako inguruetan, inguru paregabea dituelako eta azpiegiturak ere horretarako prestatzen hasiak zirelako, ezta? Hori joan den mendetako kontuak izan da ere,
Donostiak mantendu du kutsu hori, baina horren aberastasuna inguruetako baserri eta landa eremuak eskainetakoa, arrantzak eskainetakoa eta lehen sektore indartsu eta kalitate handiko horrek eskainetakoa zela. Horrekin batera, gerora, fabrika eta langile jendea ere batu zitzaion Donostiari eta Pasaiako badia, Añorra inguru guzti hau, Lasarte aldea, fabriketako eta baserretako jende xumeak osatutako auzoak dira, bizi-bizirik segitzen dutenak, beraz ez dezaguna ahaztu Donostia askotan turismoarekin zuzenean lotu eta nahasi dezakegun horretan Donostiak aberastasun handia duela, horregatik izan dela hiri euskalduna eta euskalduntzeko joera izan duena, beraz segi beza horrela eta guk geuk ere ekarpena egiten segituko dugu bide horretan. Fabrika inguru horietan, Rezola zementuen inguru horietan, zementuz eraikitako baina bihotz handikoa den auzo honetan, Añorgako auzo honetan, bukatuko dugu gaurko konexioa, baina zer esan, eskerrak eman noski asteko eta behin platoan gurekin ditugun Andrea eta Mireni, plazerra izan da, lan fina egin duzue, eskerrik asko zuen ekarpenagatik, eta zuei noski baietz hor bestaldean zaudeten hoi, zuzeneko hau fin segitzagatik, lanean ostatuetan, osasun etxeetan, eta etxeetan zaudeten hoi edota espetxeetan, gaurko korrika honetan zuzenan ezin parte hartuta, batira gure pozarren, gure bidez, parte hartzeko aukera izan baduzue. Besterik ez da aztu zuzeneko gehiago izango ditugula, ostiral gauean izango dugu, Gasteizkoa, eta larun batean Bilbo handia hartuko du Euskararen aldeko suge erraldoi honek. Ondo izan, eskerrik asko. Korrika etenik gabe eskaintzen jarraitzeko, babestu Hamaika, herria egiteko. Aurten ere, 11 egunez eta 24 orduz etenik gabe, korrikaren jarraipen berezia eskainiko dugu Hamaikan. Badator korrika, Atarratzetik abiatu eta Bilbon amaitu arte, une garrantzitsuenak gertutik jarraituko ditugu. Eguneko kronikak, zuzeneko konexioak, albiste boletinak eta hiriburuetako saio bereziak izango dira Hamaikan. Horrez gain, hamaika.eus 24 korrika webgunean, korrikako eduki guztiak zuzenean eta nahieran ikusteko aukera izango da. Baita zure korrikako kilometroaren bideoa ikusi eta deskargatzeko aukera ere. Jarraitu korrika 24 orduz, zuzenean eta euskaraz, Hamaikan. Euskal komunitatea elkartzeko, korrika bultzatu eta euskaraz bizitzeko. Egin zure ekarpena. Hamaika, herria egiteko.